Bai, arratsaldeon, eskerrik asko guztioi. Orain hasiko gara arratsaldeko saio honekin, uste baino pixkat beranduxeago, goizeko ere luzatu delako, eta ongi iruditzen bazaizue, bukatzeko ordua ere, luzatuko dugu pixka batean, 5 eta 4 den arte aukerarik izanen dugu beraz hemen egoteko solasean, ongi iruditzen bazaizue. Aldaketak urtebete egin du hemen Nafarroan, Nafarroko erakunde garrantzitsuenetan. Aldaketa politiko eta soziala iritsi da, eta gaur arte botereguneetatik at izan diren pentsamoldeak eta kolektiboak hantxe daude orain. Guretzat ere euskaldunontzat egoera berria da. Inoiz ez da inbeste euskaldun izan erabakimen postuetan esate baterako. Duela gutxi arte pentsa ezina zen gure Nafarroa honetan presidente euskalduna izatea, eta honetaz gain parlamentuko presidentea, kontuen ganbarakoa, Iruñerriko mankomunitatekoa, edota Iruña, Barañain, Antsoain, Zizur Nagusia edo Atarrabia bezalako herrietako alkateak. Eta instituzio hauetan guztietan gainera kide gehiago, inoiz baino gehiago dira euskaldunak. Datu pozgarriak zalantzari gabe. Eta kalean euskeraren ikusgarritasuna neurri batean areagotu dela ezin daukatu. Orain euskaldunok pikin bat askeago sentitzen garela, esaten ausartuko nintzateke. Urte honetan gauza batzuk egin dira, gauza batzuk aldatu dira, baina askoz gehiago egiteke daude oraindikan. Eta honetaz, zain zuzen ere, mintzatuko gara datozen minutu orduotan, hemen ikastaro mainguru honetan. Horretarako hemen 4 gonbidatu ditugu, 4 esperientzia handikoak, 11 batailatan zaildutakoak, esanen genuke. Garbine Petriati izanen da lehenbizikoa, bera hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendaria da, eta hemen behatokian aritu baino lehenago, beste hainbat tokitan aritu izan da eiotake lanean, haikan esate baterako edo bai euskarari ziurtagiriaren sustapenean. Sakanako mankomunitatearen euskara zerbitzuan ere, ibilia da, beraz esperientzia handiko emakumea zalantzarik gabe. Aldamenean Jon Alonso, Iruñeko idazlea, itzultzailea, 12 bat liburu argitaratu ditu eta hainbat egilerenak ere euskaratu ditu, eta prentsan eta hainbat komunikabidetan kolaborazio oso interesgarriak egiten ditu, argian, egunkarian, berrian, Euskal Herri Irratian, Euskadi Irratian, eta bar. Aldamenean Sagrario Aleman dugu, ezaguna noski Kako Arturo Kampionen irakasle eta zuzendari, gau eskoletan ibilia eta hainbeste tokitan ere bai, eragile sutsua, Euskal Herrian euskarazeko kide sorreran, Zaldiko Maldiko elkartean ere, Euskaltzain urgazlea dugu 2006tik eta osoa 2007an izendatu zuten, sustapen batzordeko buru eta diruzaina da. Eta horre maiaz bestaldean David Anaut dugu, bera euskara teknikaria 22 urtez aritu da, eta hizkuntza plangintzan gradua ondoko unibertsitate diploma du, gaur egun EH Bilduren Nafar parlamentaria da. Beraz, lauok eskerrik asko etortzeagatik, eta orain ongi iruditzen bazaizue, bakoitzari hitza emanen diogu 5, 7, 8 minutuz, egiteko lehenbiziko nolabaiteko balorazioa. Bakigu materia handia dela, gai asko direla lantzeko, baina urte bete hau zertan laburbilduko zuten hoixe galdetuko diegu. Garbine? Eskerrik asko, arratsaldeon. Oraingoan aldaketari edo Nafarroan pasaren urtean abiatu den aldaketari, euskararen, euskalgintzaren eta euskaraz bizi nahi dugunoren edo dugunon betaurrekoak jantzita emanen diogu. Eta aldaketaz hitz egiten dugunean, zerekiko aldaketaz edo, pentsatzen dugu, ezta? Zer baino lehen.
Eta zentzu horretan, esan behar dugu orain arte, euskalgintzak, euskarak garai ilunak eta ataka estuak bizi izan dituela. Azkeneko urtetan gobernuak kudeatu duten alderdiek formak aldatu badituzte ere, batzuetan indarrez, beste batzuetan eta kupidari gabe, beste batzuetan balin baduzue jarrera leunagoarekin, baina ez dute euskararen karapena bilatu, justo kontrakoa, ez dute normalizazioa bilatu eta ondorioz hizkuntza eskubideen bermea ez da helburu izan, ezta? Pasaren urtean abiatu den gobernu berri honek, akordio baten oinarripean edo abiatu du bere ibilbidea eta baita euskararen eremuan, ezta? Ere. Eta hor, akordio horretan jasotzen da, beharrezkoa dela, bestelako hizkuntza politika berri bat aplikatzea, euskara normalizazio bidean urratse eraginkorrak emateko eta euskaldunon eskubideak bermatzeko, ezta? Baina hizkuntza politikaz hitz egiten dugunean, zertaz hitz egiten dugu. Edo ze, nebali baduzue, ariketa dago egin beharra, edo ze zutabe, ze oinarri behar du politika horrek izan. Batetik korpus juridikoa, bestetik plangintza, baliabideak hirugarrena eta herri gogoa, azkenik. Aipatu dugun eta sortu zuten gobernu akordio horretan, korpusari dagokiolarik alde batera utzi zen Baskoentziaren gaur egun indarrean dagoen Baskoentziaren legea, gure harridurarako, nahi balin baduzue. Bizka bat, justizia sozialean, berdintasunean eta demokrazian bere ibilbidea abiatu nahi duen gobernu batek guretzako hain lege injustua den hori aldatzeko adostasunera ez iristea, harrigarri bizkat ere egin zitzaigun, eta sorpresaz ere hartu genuen beste bere garaian. Hori, alde batera edo bazter geratu zelarik, gobernu akordioan jasotzen da, hizkuntza politika berri hori egiteko, arauzko esparru egoki bat garatu behar dela, ezta? Eta hori lehenengo puntuan jasotzen da. Kontua da gaur egun, erabilera administrazioan eta arautzen duten dekretuak indarrean jarraitzen dutela, ez dutela aldaketarik edo ekarri momentuz, ez dago dekretu berririk, eta orduan, esan genezake, Baskoentziaren legea aldatu gabe eta dekretu horiek aldatu gabe, egun dugun marko juridikoa edo indarrean dagoena desegokia dela, ezta? Beste alde batetik, eta bigarren zutabera pasatuz, Nafarroan administrazioa euskalduntzeko plangintzarik ez da inoiz egon, eta euskara zartatua izatea borondatearen araberako zerbait izan da, ez da inoiz plangintzarik egin. Eta akordioan jasotzen da, plan estrategiko, errealista, bideragarri eta eraginkor bat diseinatuko dela, hori da gaur egun egiten ari den prozesu bat eta abian dagoena, berriki bukatu dugu, esango dut, lehenengo fasea, plan estrategiko horren osaeran, eraguztietako eragileei bertan egoteko aukera eman zaigulako, orduan, aurrikuspena da, urte bukaerarako, plan estrategiko hori onartua izanen dela, eta hurrengo urtea abiatuko dela hori oinarri hartuta, ezta? Pasatu ditugu korpusa, pasatu dugu bizka bat plangintzaren edo plangintzen kontua, baliabidetara etorriko gara, eta baliabideak nolabait ere baloratzeko daukagun elementu bakarra 2016ko aurrekontuak dira, ezta? Aurrekontu horietan egia da Euskara Bideak aurrekontuetan igoera izan duela, aurreko urteekiko, eta, oro har, aurreko urteetan Euskarari eta Euskararen normalizazioari egokitu zaion, egokitu zaizkion baliabide ekonomikoak 0,06 buelta horretan ibili balin bada, aurtengo aurrekontuetan 0,1 iritsi da, ezta? Aldea dago, egia da, baina egia dena da ere, diru horren ia 3 laurdenak egitura bera mantentzera bideratuko direla, ezta? Horrek ez du esan nahi egitura handiegia denek, baizik eta nire ustez edo gure ustez behintzat, igual baliabideak eskaisak direla, ezta? Proportzio horretan geratzen balin badira. Hor, historikoki, estrategikoak edo izendatu diren hainbat sektore, dela euskaltegiak, dela komunikabideak, partidari
gabe egon dira, edo izan da ere ez da ejekutatu azkeneko urtetan, eta egia da 16ko aurrekontuetan ireki egin dela partida horiek, abiatu egin direla, ez nahikoa kopururekin, gure ustez, hor euskaltegien kasuan 300.000 euro edo jasoko dituzte, baina konparatzen balin badugu inglesaren ezagutzara, bideratuko diren 400.000 euro pasabak kontutan hartzen balin badugu, eskas geratzen dela iruditzen zaigu, ezta? Horrekin batera komunikabideak ere, partida bat izanen dute, aski eza ez, noski, abia puntu bat izan daiteke, baina gaur egun, azkeneko urteetako prekarietatean lan egitera behartuak segitzen dute, ezta? Hizkuntza politika egiten dena eta egiten ez dena ere badenez, gabezia batzuk edo ikusi ditugu 2016ko aurrekontu horietan, ezta? Eta horietako bat da, eta akordioan jasotzen balin bada ere, esaten da hor zeharkakotasuna politika publiko guztietan eragina izatea, eta isla izatea dela helburu, eta 2016ko aurrekontuetan ez da horretarako inongo baliabiderik edo partidarik egokitzen, ezta? Administrazioa euskalduntzea erabakigarria da, euskara normalizatzeko, zalantzari gabe, eta hizkuntza eskubideen bermerako, eta horretarako sail guztiek. Ez bakarrik euskara bidean konzentratu, hor baliabideak, baizik, eta bai plangintza, eta bai baliabideak izan behar dira, eta egon behar dira justizian, egon behar dira ogasunean, egon behar dira osasun arloan, eraginkor izan nahi balin badu hizkuntza politikak. Horrekin batera, eta hau ere akordioan jasotzen da, esaten da, hein handi batean euskara erabiltzen eta ikasten duten guneak, bereziki aztertuko direla eta gune horiek zaintzeko berariazko politikak edo aplikatuko direla, ezta? Zentzu honetan, positiboa deritzogu, arnasgune edo deitzen diren zera horien, gune horien, horietan erreparatzea, funtsezkoak izango direlako euskararen garapenerako, baina, azkeneko urte honetan ikusi dugun nola, zen abiatzen den proiektu horrek, igual hizkuntzaren aldetik izan dezaken inpaktua nola ez den aztertu edo behintzat ez dugu guk azterketa horietan edo proiektu horretan gisako azterketarik atzeman, ezta? Beste baliabide batzuk giza baliabideak dira, horiek ere funtsezko esan dezakegu osagaia dira administrazioak eskaintzen dituen zerbitzuetan, eta ikusi dugu nola azken urte hauetan, urte honetan egin diren hainbat lan eskaintza publiko baita lanpolsak zehatzeko edo irekitzeko eta ere, esan dezagun baso zainena, etzen euskararen ezagutza kontuan hartu, ez da merezimendu gisa ere, hezkuntzakoan gertatu dena hor dago, murrizketak egon dira eta murrizketak euskarazko postuetan aplikatu dira, hor dago zerrenda bakarrarena ere, osasun bidearen, lan deialdia atera baino lehen egiten da barne lehiaketa edo, eta hor, hizkuntza ofiziala den eremuetara, mediku eta profesionale erdaldunak bidaltzen segitzeko aukera nolabait ere ez da taponatu, eta horren ondotik etorri da, plantilla organikoan hainbat 12 lanposturi ezarri zaio hizkuntza perfila, osasun bideaz ari naiz, 12, esan bezala, uste dut berez deialdiak hartuko ditula okerrez palimana 300 piko postu, eta ez dakit pixkete ulergaitza egiten da nola plantilla organiko horretan aldatzen den ultzamara bidaliko den profesionalaren hizkuntza perfila eta ez leitzara bidaliko denarena. Horra joango dena erdalduna izaten segituko du, ezta? Orduan irizpidea zein izan da? Pixka bat hauek guztiak kontutan hartuta eta bukatzera noa. Ondorioak liratek gure aldetik behintzat edo gure ikuspuntutik ez dagoela egiturazko aldaketarik. Baliabideak ere desegokiak direla momentu honetan, eta euskalgintzari esleitutako edo sektore garrantzitsuenei esleitutako baliabideak ez dutela
ez dutela orain arteko egoera txarra gainditzeko aukerarik eskaintzen. Eta hor ari diren profesionalak eta modu prekarioan aritzen segituko dutela. Plangintzak, sail ezberdinetako plangintzak abiatzeko baliabiderik eta zirkuituak osatzeko aukerarik ere ez da momentuz ikusten, zehar lerrortasun nolabait ere irizpidea ere momentuz ez da ageri, eta berez, ezin esan, egungo bai egitura aldetiko eta baliabidei aldetiko egoera aldaketaren zeran jartzen direnik, bidean jartzen direnik. Egia dena da, beste alde batetik, euskalgintzari ateak ireki zaizkiola, hartu emana izateko aukera orain arte ez bezala eskaini egin dela, orain arte ate guztiak itxita egon dira, orain zabaldu egin dira, eta uste dugu alde horretatik jarrera aldaketa bat badagoela. Eta badagoela borondate edo erakuste bat, ezta? Egungo egoera, bizka bat nebali moduzuela burbiltzeko adibide batez, pasaren astean iritsi zen hizkuntza eskubideen behatokira kexa bat, esanez, herritar batek jaso zuela etxean, gutun bat, Nafarroako gobernuaren gutun bat, eta agertzen zaizkizue gutun azala eta gutunaren edukia. Gutun azalean, ikusten duzue, Nafarro gobernuaren menbretea eta irudia eta azaltzen dela bietan, neurri berean, baita korreosgo zigilua ere euskaraz ageri da, baina behin gutun azalak dakarrena irekita, gaztelania hutsean, erdara hutsean jaso zuen herritarrak. Beraz, esan dezakegu momentu honetan, azaleko zerbait bistaratzen dela, baina mamira iristeko desente falta dela. Eskerrik asko, Garbine. Jon Alonso, nahi duzunean. Bai, eskerrik asko, torri zareten guztioi, eskerrik asko Garbineri, egin duen azterketa zehatz eta zorrotz eta datu askokin egin duen horrengatik. Nik askoz ere, esango nuke askoz ere ikuspegi impresionistagoa emango duela. Ontzat eman da berak aipatu duen, hasieran aipatu duen eskema, legearen ardatza, baliabideen ardatza, abar, hori gutxi gora bera ontzat eman da, baina nik beste gauza batzuk gaineratzeagatik eta gauza gehiagi ere ez errepikatzeagatik. Alde batetik, niri iruditzen zait, Garbinek egin duen analizia aski konformenago bintzan ni analizi horrekin. Bakarrik nahi nuen nik pizka bat gogoeta egin edo, pizkat urtebeteko ibilbidea ikusita, nola jaso genuen aldaketa famatua, eta gero zer joan garen ikusten aldaketa hori gertatuta gero, ez? Nik esango nuke hasieran maiatzaren 25ean aldaketa hori gertatu zenean, edo azkenean jakin genuenean gobernu aldatuko zela eta hartu genuen posarekin batera, aski modu inozoan, esango nukenik, nik uste dut euskalgintzakook, euskaltzaleok, nik tartean, parentesi artean esan da, euskaltzale niretzako, euskeraz bizi nahi duena da, ez? Nolabait definitzeagatik, ez? Euskaltzaleok, pentsatu izan genuen hasiera hortan, listo, iritsi gara, lortu dugu, irabazi dugu, eta iritsi gara boterera, ez? Halako zeo zer, pentsatzen dut. Aski modu inozoan, behar bada danak ez, baina batzuk bintzat seguru asko horrela jaso genuen, ez? Gero hasi ginen ikusten, hori etzela egia eta etzela horrela, eta hasi ginen, eta urte honetan oso guztian joan gara ikusten, alde batetik botere ejekutibora iristea, horrek ez duela esan nahi, boterera iristea inondik inora ez, badirela beste botere klase batzuk oso importanteak direnak, danok dakigun bezala, hor daude epaileak esate batera, eta epaileek hartu dituzten erabakiak, danok ezagutze ditugunak eta bar, hor dago botere mediatikoa, eta botere mediatiko horrek eta segitzen duen bombardeo, euskararen kontrako bombardeo hori eta bar, ez? Beraz, uste izate hori, nolabait esan, euskaltzaleak iritsi gara boterera, nolabait esan, hori guztiz okerra da, eta guztiz inozoa da, eta seguru asko euskalgintzako askok
euki izan dugun sensazioa izan da, ez? Ez hori bakarrik, politikoki ere aldaketaren kontrako alderdiak hor daude eta hor segitzen dute, eta enaiz hasiko hitz egiten pasaren igandeko hauteskunde ez, baina danok dakizu zer emaitzak eman ziren. Eta gero ez hori bakarrik, aldaketaren aldeko partido horiek, kuatripartito horretan, hor ere euskararen ikuspuntutik oso jarrera diferenteak daude. Eta batzutan kontra jarriak, nik esango nuke argita garbi, aldaketaren aldeko batzuk euskararen kontra daudela. Hori behar bada saiatuko dira estaltzen, momentu honetan estelako oso gustunekoa hori esatea, baina hori ikusten ari gara baita ere, bakarrik periodikoak hartu eta ikusi zer nolako gauzak esaten diren, da zer nolako jarrerak egon diren esate batera oposizioekin, eta bar, ez? Eta gero, esango nuke, euskararen aldekoago diren indar politikoen artean ere, hor ere mailak daudela eta diferentziak daudela, eta danak ez diela berdin euskaran aldekoak, eta danak ez diela euskaltzaleak, nik euskaltzale terminoari lehen esan diodan adiera horretan bintzat, ez? Horretaz aparte, gero ez gara hasiko profetaren egiten, horrela ez gara konfundituko, baina begiratzen baldin badituzu igandeko emaitzak, ikusten duzu, hor norbaiteri okurritzen altzaiola, norbaitek euki dezakela tentazioa, esateko, PSN-eren 57.000 boto gehi, Podemosen 85.000 boto, hor badago beste boton kopurutik bintzat, hor badago beste polsa bat, behar bada aldaketa bat egituratu lezakeena, ez guk orain esaten ari garen aldaketa, baizik eta beste modu batekoa. Nik horrekin esan nahi dudan azken finean da, euskarak ez diola utziko, zoritxarrez, konfrontazio politikorako elemento izateari, ez diola utziko, eta hori da, nik nire ikuspuntu impresionista ontatik ikusten duan lehenbiziko gauza. Da gero, esan duzuen ez bat minutu, beste minutu bat bakarrik Garbinek aipatu zituen beste kontu batzuei buruz hitz egiteko. Esate batera baliabideen kontua. Nik uste dut oso garbi dagoela, baliabideen historian oso eskaz dagoela, orain ez omen dago dirurik, eta dirurik ez dagoenez, egia esan presupuestoetan, euskarari dedikatzen zaizkion partidak eta dedikatu zaizkion diruak oso eskazak dira. Horretaz aparte, badira administrazioari berari dagozkion gauza batzuk. Nik esango nuke administrazioa dela monstruo erraldoi bat bezalakoa, bere bizitza propioa duen monstruo bat, jende aiaten bizi den monstruo bat, eta orduan baditu keria batzuk, nonbait aldaketa guztiak, munduko aldaketa guztiak gertatuta ere aldatu ezin daitezkenak benetan. Esate batera, nik esango dut nire txikitik eta nire ikuspuntu partzial eta bazterretik. Zu gaur egun ez dakit, orain dela 10 egun gutxienez, honetara etortzeko gauzak behiratzen hasi nintzenean gobernuko web horrian, saiatu nintzen ikusten plan estrategiko famatu hori egin behar dituzten mailak nortzuk egiten, nortzuk osatzen dituzten. Hori web horrian nik behintzat behar bada izango da oso torpean izelako interneten, baina ez dago. Beraz, egin behar duzu pasilloko politika, ia ezagunen badaukazun informazio hori daukana, eta arekin geldituzkero kafe bat hartzera ia emango dizuten informazio hori guztia. Hortan, lehenengo administrazioa eta lehengoa, berdin-berdinak dira. Azkenean lortu bide batez, lortu nituen 8 maioien osaera, eta nire esparrutik, eta aurkeztu nautenean esan duten bezala, 12 liburu argitaratu ditudan ez eta hori, esan behar dut, 8 maioietan, ez dagoela, zuk esan duzu, mundu guztiak euki izan duela, sarrera eta beste, 8 maioietan ez dago sortzaile bakar bat ere. Ez bada, sortzaile izan da, beste arrazoi batengatik joan dalako. Demagun, Patxi Zabaleta, Alberto Barandiaran, Ima Errea edo Castillo Suárez. Horiek sortzaileak dira, baina horiek ez dira joan maila horietara sortzaileak direlako, baizik eta funtzionarioak direlako, edo Patxiren kasuan euskaltzaindikoa delako.
Bitartean ez dago ez bersolari bat, ez demagun, ez komikilari bat, ez idazle bat, ez antzerkilari bat, ez da gutxiagorik ere. Hori, zoritxarrez, euskalgintzan dagoen ikuspegiaren isla ere bada, eta hori ez da bat ere aldatu, ez aurreko garaietan, ez oraingo garaietan, ez da ikusiko dugu etorkizunean, ez? Gero, pentsa liteke behar bada, hori izan litekela kulturan, hor bai daudelako sortzaileak sartuta egin behar dituzten planetan, eta bar. Kulturara web horrian sartzen baldin bazara, web horrian ez, periodikotik enteratzen zara, haiek ere plan estrategiko bat egiten ari omen direla. Nahi baldin baduzu jakin nortzu diren, berriz, telefonoa, haizu, hor zaude ez da, eta bakizu, eta horrela enteratzen zara, web horregaren bidez ez dago enteratzerik. Eta horrela enteratzen zara, kulturaren plan estrategikoa egiten ari direnak, 10etik Euskaldun badago, eta pentsatzen dut, Euskaldun horrek, naiz eta oso borondate honeko izan, lanak eukiko dituela kulturaren plan estrategiko horren barruan zerbait sartzeko garaian, ez? Nik gero ez dut, behar bada gero gauza gehiago aipatzen direnean, igual hortan sartuko gara. Baliabide gutxi dago, baina Garbineko zongi esan duen bezala, dauden baliabideen 75%, oso kerezpanago, dedikatzen dira, egitura mantentzeko dedikatzen dira, hortan gastatzen dira. Eta gainera, hor egitura oso bat egiten da, seguru aski ez dena, baina, badituena, gerente bat, bi zuzendari nagusi, beste lau atalburu, badago lako jefatura estruktura bat, baina gero lehenbiziko lan egin behar dutenean, estrukturari berari, o estruktura bera mantentzeko ez den lehenbiziko lan egin behar dutenean, lehenengo lan serioa, Euskararen plan estrategiko bat egitea, alegia, hartzen duten lehenbiziko erabakia da, kanpoko enpresa bati ematea plan hori egiteko ardura. Hori ere, betiko lehen esaten ari nintzen administrazioa da monstru horren beste zaugarri betikoa da, eta bat ere aldatu ez dena. Eta ni hortan utziko, pasatu naiz, pensatzen 5 minututan egitea eta luzatu naiz, beraz, eskerrik asko, eta gero arte. Eskerrik asko, Jon. Sagrario, nahi duzunean. Bai, hirugarrena izateak dituen abantail eta desabantailetan ikusten dut abantailetan dela aurrekoak gehien esan dutera, eta orduan esateko haundirik ez dela galditzen. Hala ere, saiatuko naiz 5 minutuan zer aipamen txikiren bat egiten. Normalean, karriken ibiltzen garenean, badakizu askotan ni orain txetorren ez karrika nagusiti barna, eta karrika nagusi guztia pasatu dut, baina egia esan, konturatu naiz gaur detaile batean, behar bada gaur ikusi, begiratzen dudan hori ikusi egin dudalako, baina pasatzen gara askotan toki batetik, ez da izen bat aldiz, eta ez dago hartzen. Ez gara hartzen zer dagoen hor. Ez dugu ikusten. Eta nik uste dut Euskaldun hori, eta beldur naiz hori gertatuko ote zaigun, hain ohitura gaude zapalduak izaten, hain ohitura gaude egunero ematen digutela, eta ja hori normaltzat hartzen dugunez, oraingo honetan ere, orain naiz eta aldaketa bat izan, ez dute dugun horrela jokatuko. Ez dute dugun jokatuko, hau gertatu da bai, baina hori ez alda normala hori gertatzea, eta ez dute dugun aurrera segituko konturatu gabe benetan, hemen aldaketarik ez dela gertatzen ari. Ikusi gabe, hau da, baina hori normala da, orduan, gutxi bat aski dut benetan aldaketa dela esateko, ezakit. Orain urte batzuk egintzen, ez dakit, 2 edo gehiago, nik uste manifestazio baterako prestatu genuela olako paper bat, eta gaur ikusi dut hori, eta esaten genuen besteak beste, Euskaraz bizi nahi dugunok hemen, Nafarroan, gero eta oztopo gehiago dugu Nafarroko gobernuaren aldetik. Eta gero hasten ginen aipatzen zein puntutan ikusten genituen, eta aipatzen genituen puntu bakar batzuk. Oso gutxi eta oso errasak konpontzekoak. Benetan barnera jotzen ez dutenak ziren asko.
Baina, eta aipatuko ditut, euskarazko irakaskuntza zabaltzearen kontra euskararen legeak ezartzen duen zonifikazioa erabiltzea. Aldaketari badago, ez. D eredua kakaztatzeko aleginak, Guardia Zibilaren sasi txostena izan zen justo momentu horretan, elkar bizitzaren aitzakian D ereduko ikastetxeetan funtzionamendua erdaldun du nahia. Oraintxe eman dira eztabaida horiek, gogoan dugu Sarriguren zer izan den. Nafarroan ETB sare digitalean ikusteko debekua eta isunak, hortan gaude, naiz eta honetan aldaketa bat izan zen gobernu berri honekin. Euskal Herria irratiari lizentziarik ez emateko trikimailu lotsagarriak. Gobernu honek aldatu du, honetan ikusten dugu lortu dela, aldatu dela eta lizentzia baduela zorionez Euskal Herria irratiak momentu honetan. Herrietako euskarazko komunikabideak diru laguntzari gabe uztea. Errekuperatu da saila, baina lehen esan du, uste dut bai Garbinek eta bai Jonek aipatu dituzte laguntza eskasoiek. Udalerrietako euskaraz zerbitzuak gauza bera, diru laguntzari gabe uztea, eta aldaketa txiki bat izan da, baina antzera segitzen dugu. Euskal Eremuko udalerrietan hainbat zerbitzutan zerbitzu hori euskaraz jasotzea, galarazia egotea, eta hemen ere, ez dakit justo momentu honetan salaketaren bat izan den, baina nik uste dut lehendik zeuden urratze zenbait eremu euskaldunean euskarazko zerbitzu eskatzeko oraindik ere lanakin segitzen dugula. Herriak sortutako euskaltegiak itotzea, diru laguntzari gabe utziz, hemen ere ikusiko dugu, diru laguntza berriz ere jasotzen ari garela, baino segitzen dugu diru laguntza eskasekin eta ez behar dugun horrekin. Eta bukatzen genuen, luzeagoa da, bukatzen genuen esanez, dei egin nahi dizuegu zuetako bakoitzari eta euskal komunitate osoari dinamika sozial indartsua abian jar dezan. Nik uste dut, aldaketa izan arren gobernuan, gero hor Jonek zerbait aipatu du poteria gure esku dagoen edo ez dagoen, eta gobernuaren barnean daude, edo gobernua laguntzen duten lau alderdi horien barnean dauden, talde horien euskal zaletasun eta euskalduntasun mailak eta neurriak, baina horretan sartu gabe, nik esanen nuke naiz eta aldaketa, edo gobernua dugun euskaldunena izanik ere beharko genukela komunitate osoari dinamika sozial indartsua abian jartzeko dei hori egin. Hau da, gure aldekoa izanaren arren erakunde bat beti beharrezkoa da komunitatearen parte hartzea. Eta alde horretatik esaten nuen ez hasieran ez ote gauden ohituegiak askotan hau horrela izan da, eta etzaigu burutik pasatzen ere, hori ez duela horrela izan behar, eta hori aldatzeko ahaleginak egin behar ditugula. Aldaketarik izan dugu hortaz, nik lehenengo galderari edo guri konbitea egin zitzaigun horretan egin ziguten galdera horri erantzunez, aldaketarik badago, bai, esanen nuke. Nahi eta behar dugun aldaketa badago, ez dago nahi eta behar duguna. Ahal duguna, eta hemen matizak jartzen hasiko gara, esanen digute urte bat gutxi dela, eta egia da, urte bat gutxi da, beraz, ezin dugu urte bakarrean aldatu eta normalizatu. Esanen digute baliabide gutxi daudela, eta baliabide gehiago behar dira, eta beraz, ezin izan dugula. Guzti horiek ulertzen ditugu nik uste euskalgintzatik. Ulertu bai, baina onartu ez. Nik uste dut, gauza horiek esan behar dira, ulertzen aldugu batzuk eta besteak dituzen arazoak, baina ulertzeak ez du esan nahi onartzen direnik horiek. Eta, lehen aipatu dituzte hainbat, baina niz nahi sartuko alderdi bakoitzaren, gobernuan dauden alderdi bakoitzaren jokabidean, asko dago nik uste dut hortaz hitz egiteko, baina bai gauza bat aipatuko nahiko nuketa da, erabiltzen duten diskursoa. Etzat, behar bada,
neurriak hartu ez onartu, nik nahiko nuke lehen bailen hartzea eta ahalik eta neurririk handienak, baina hori baino gogorragoa egiten zait, neurri hau edo beste ez onartzeko aitzaki bat edo beste erabiliko da, baina diskursoan horrek beldurtzen hau ikaragarri. Diskursoan zer gauza esaten diren, eta parlamentuan entzun ditugunak ikaragarriak izan dire. Gobernuan dauden zenbait alderdien partetik gainera. Gobernuan dauden edo gobernua laguntzen duten, lau alderdia zari naiz, beraz ez esan gobernua esaten dudan bakoitzen geroa bai bakarrik, harien daizen lauetaz, eta hoien artean denetatik dagoela lehen ere esan dugu. Diskursoa eta diskursoa azken batean edozein plangintza egin nahi badugun ikuste dut lehenbiziko garbi izan behar dugula nora iritsi nahi dugun, eta nik uste dut normalizaziora iritsi nahi dugula. Eta egia esan, diskurso horretan ni beldur naiz, egon nahiko nuke ekibokaturik, eta gaizki pentsatua naizela pentsatu. Baina uste dut, ez gaudela, benetan lau alderdi horiek ez daudela egon behar duten parametroetan. Nik uste dut ez dutela inola ere helburu euskararen normalizazioa. Entzuten ditugunak ikaragarriek iruditzen zaizkit. Eta aipatuko dut kasu bat, eta diskursoarekin arras lotua dagona. Momentu honetan ematen du zerbait euskaraz jar dezaten eskatzea eskubideen kontrako zerbait dela. Jartzen da norbanakoen ustezko eskubide bat gizartearen, herriaren eskubide zerbitzua euskaraz jasotzeko eskubidearen gainetik. Eta gainera hori justifikatu egiten da. Hau da, nolabait nik ikusten dut hori, barkatuko diazu, sokatxo bat, uste bat dola, begira. Sokak normalean bi mutur izaten ditu. Bi mutur, zein da hasiera eta zein da bukaera. Hau izan daiteke hasiera eta bukaera bi gauzak batean, eta beste ere bai, hasiera eta bukaera dira. Baina horrela egiten dugunean, borobilan jartzen ditugunean, soka honek ez du muturrik. Ez dakigun ondik hasi eta nondik bukatu. Batzu jokatzen dute horrela, eta nik uste dut ikuspegi hori eman nahi digutela. Edo ematen digute. Atera ziren deialdia egin behar zutela irakasleak eskatzeko euskarazko lanpostu gehiegi eskatu ziren batzuen ustez. Gehiegi ziren, zergatik erderazkoa gutxiago eskatu zirelako. Eta zer gertatzen zen euskarazkoa hainbeste lanpostu eskainita? Batzuen funtzionario izateko eskubidea, nik enekin eskubidea zenik, baina nonbait eskubidea da, batzuen funtzionario izateko eskubidea hautsi egiten zen. Hautsi egiten zen, eta zergatik, eta jende askok euskara ikasteko aukerarik izan ez duelako. Karo, ez dute zuk izan duzun suertea. Etxean euskaraz ikasteko, eta egia, ni suertea handia izan dut, eta eskertzen diet, erakutsi didaten guztiei. Baina, kontua ez da hori, Nafarroako gobernua ez aldago euskara ikasteko eskubide hori bermatuko duen bitartekoak jartzeko, ez alda bere egiteko hori. Aldi berean hori esaten dizutenak, hau da, jende asko baztertuko dela lanpostu horietatik, hori esaten dizun berak ukatzen dizu, euskara beharrezkoa izatea eskola guztietan. Euskara ikastea beharrezkoa izatea eskola guztietan. Zonifikazio baten arabera, edo ikastetxe motaren arabera, hitzarmenekoak ez diren ikastetxeak nahi duten egin dezakete, eremu mistoan daudenak ere nahi duten egin dezakete, eta eremu euskaldunean daudenak zer esanik ez. Han erdara batua da, eta euskara sartzerik ez dago. Orduan, ukatzen dizute euskara ikastea. Karo, orduan euskara ez dakizu, eta euskara ez dakizunez, baztertu egiten zaituze funtzionario izateko horretatik. Baliabidek ez dituzte jartzen ikasteko, beraz, soka horrela dago. Baina soka horrelakoa da. Eta hasi gaitezke
Eta hasi behar dugu hemendik eta hemendik bi aldetatik. Hasi behar dugu funtzionarioa izateko euskara eskatzen. Eta hasi behar dugu jendeari bitartekoak ematen, hau da, helduen euskalduntzean laguntzak ematen euskara ikasi ahal izateko ez dakienak, eta eskolan aurrak ikasi ahal izateko eskola guztietan euskara nahita nahi ezkotzat jotzen. Bitartean segituko dugu olako diskursoekin. Azken batean diskurso horretan erakusten dena da ez dugula inolako asmorik euskara normalizatzeko. Eta nik uste dut zoritxarrez ezkerraren diskursoa hori izan dela, bitartean gainera elkar bizitzaz hitz egiten digute, eta ara elkar bizitza nola egiten den. Elkar bizitza egiten da euskaldunok gaztelaniaz ikasiz, horrela guziok gaztelaniaz ari gaitezkelako eta komunikatu gaitezkelako. Alderantzizko bidea ez dugu egin behar. Nonbait aski dugu bide horrekin. Ni pentsatzen nuen elkar bizitza beti egiten dela bi bideak elkartzen direnean, bi bideak ez badire elkartzen ez. Batzuk bakarrik ez dezaket egin harako bidea, besteak ere egin behar dute. Eta hori ere onartzen da normaltzat jotzen dugu. Eta lehen esan dut beldur naiz guk ez dut ditugun gauza hauek naturaltasun oso onartuko, hau da gurekin justizia egin ordez, karitatea onartzeko prestote gauden, pentsatzen dut. Gu kontent zerbait ematen badigute, oso kontent, baina hori da goze dagonari ogi puska bat ematea bezala. Ogi puska batekin konformatzen bagara, ederki gaude. Baina asuntua ez da ogi puska bat erdiestea. Asuntua hemen da gozerik ez izatea. Eta orduan nik uste dut karitateaz, baina justizia behar dugula. Beraz, horretara iristeko badakigu denbora behar dugula, pausoak eman behar ditugula, neurriak etorriko direla bat bestearen atzetik, baina neurriak helburu horri begira, egin behar dugu normalizazio horri begira, justiziari begira. Eta justizia da eskatzen duguna eta ez karitatea. Transversalitateare aipatu nahi nuke momentu batean, esateko beste batzuk beren burruketan, adibidez feminismoak nik uste dut transversalitatea neurri batean lortu duela, dirurik ez da behar, gauza hundirik ez da egin behar, lan handirik ez du eskatzen, urte batean egin zitezken askoz gauza gehiago. Nik ikusi dut helduen euskalduntza alfabetatzeko deialdian oren gobernuak bidali digu zer gauza bete behar dugun ez dugun bete behar euskaltegiok, eta aipatzen du begira, diru laguntzen xedea den jarduera eman alizateko, kontrataturiko personen eta ikasleen persona, familia eta mailako ardurak bateratzeko bidea jarri behar dugula. Era berean material irudi eta dokumentazio guztiak emakumen eta gizonen arteko erantzunkidetasuna, rol aniztasuna, berdintasuna eta bizikidetza balioak sustatuko ditu eta abartabas segitzen du. Hau da, guretzat helduen euskalduntza alfabetatzereko jarri dute transversalitatea edo deitzen zaion hori, jarri dute feministena osongi iruditzen zaidana, baina ez dute, nik ez dut haitu, behar bada egina da, nire ustean ez baino, nik ez dut haitu. Ez dute bestein beste jarri, hau da, diru laguntza jasotzeko ez dakizen elkartek, edo erakundek, talde horretan, erakunde horretan, irudi guziak, komunikazio guziak euskaraz ere egin behar dituzte. Ez dut ikusi horrelakorik, eta hori ez da dirurik ostatzen, oso erraza da egitea. Eskerrik asko Sagrario, David Anaut. Bueno, arratsaldeon. Eta hasteko igual aitortu beharko dut, niretzako gaurko hau dela berezi xamarra, zagitu osoan gize posizio hartu. Euskaltzalean izalako, 25 urte inguru euskalgintzan, parlamentoan hasi baino lehen, orain parlamentoan eta intzuzen ere, gobernua sostengatzen duen indarre horietako batean, horren zai egiten zait, gai hau nola enfokatu behar den. Uste honetan gertatu zait, esateatako orain dela urte bete, eta intzuzen ere akordio programatiko hori negoziatzen ari ginen bitartean, bukatu genuen bilera, izkerra-ezkerra eta gero abai eta Podemoseko kidekin, eta bi hartatik, aritu gen 2 orduz Euskararen legea zizketan, gure argudio guztik mai gainin jarritare zenuen lortu adostasun hori, zenituen komentzitu, eta giro etxigarri hortatik eta ezezko boroilar jasotetik, joan nintzen zuzenen jakinek antolatuta zukan hemen jardunaldi bat,
eta euskara, eta nazioa, eta guzti hortaz, eta batetik bestera pasatzen izan zen, ikarra, bi mundu. Eta askotan pasatzen zait, holako eztabaide batean nagola, ni hemen sentitzen ez eroso, segurazki, gero hurrena joaten zara parlamentura, eta hango edozein batzordetan, eta hizkuntzaren gai ateratzen denean, dabiltza fisikariak esaten, unibertso paraleloak eta existitzen direla, eta hori ikusita ni ere horretan nago, ez? Benetan, bi mundu ezberen, eta batxokan, eta gaur hemen bertan, hoxe, konstituiten zait ikuspegi bat zentratzea, eta zera, nola itzen gotu, Euskal Tzelea zela, Euskal Lintzakukide, parlamentuko zera, nik uste gero izango dugula zehazteko aukera, hori nik bai emanen niola, aldaketaren kontu ni, holako, panoramika pixka bat begiratu, eta ikuspegi zabalago batez, nik uste azteko galdera ez, Euskal Zaleon aspirazioa zein da. Uste oso modu orokorrean, Euskararen aldeko postura hori da Euskal Zale izatea, nik uste hor badaukagula galdera bat, Euskal Lintzak berak erantzun marko duna, zein den gure helburua, bizi edo iraun, behin baino egiten esan dut, eza, iraun seguro, bizi, ez dakiten non aspirazioa den, batzuk konformatzen diren irauteakin, baina, bizitza baldin bada, zalantzari gabe, Euskarak beste zerbait beharko du, ez hemen Nafarroan, nik uste Euskal Herri osoan. Panorama esaten nun, eta bizkate Euskararen aldaketa haue begiratzeko, atzera begirako ariketa oso labur eta oso simple bat egin da, biztakoa da ez da. Galera batetik gatoz, hartu azkenoko igualtzait 150 urte, galera bazetorren. Momentu baten, ematen du, nolaiteko etenaldi bat izan zula galera horrek ez, eta Nafarroan gelitu ginela, ez aurrera ez atzera, antzera, eskotan esaten dezala ez da, edo behar bada pixka bat aurreratuz, eta hori da pixka bat dakarkigun panorama. Uztot, Euskararen bilakabide hori, aurrera atzera edo antzera egote hori dela indar askoren batuketaren emaitza. Badaude indar batzuk, eragile batzuk eta faktore batzuk Euskararen evoluzioaren alde egiten dutenak, eta beste batzuk kontra. Hori, jamardura beharko luke horrek, gauze komplexoa direlako eskola izan daitik aldi beren kontrako eta aldeko faktorea, baina nik uste hori dela, ez, indarre oreka bat, eta segun indarra zin diren, Euskarak ingo du gehi aurrera, edo atzera. Horren nik uste aldaketa horre kolokatu behar dela, eta konkretukin nik uste indarre harreman horretan, aldekoak eta kontrakoak, aldaketa izan dela, irakunde publikoa eta instituzioak eta hizkuntza politika ofiziala pasatu dela kontrako izatetik, oso nabarmen, UPN-eren hizkuntza politika kontrakoa zen, aldeko izatera. Nik uste horren beste esan dezakegula gaur egun Nafarroko instituzio, parlamentoaren da gobernuaren hizkuntza politika esan dezagun aldekoa da, eta udal askorena ere bai, orain arte ez bezala. Hori da esan dezagun faktore edo aldagai berria panorama horretan. Ustut hori garrantzitsua dela. Horri ez zaio balioak kendu behar, kuantitatiboki eta kualitatiboki zerbait esanguratsua delako. Horren balorazio nik uste alde horretatik positibo bat bai egin daitekela, lortu delako, askoren bultzadaz, hizkuntza politika ofiziala, aldeko izatea. Kontua da, aldaketa horrek, eta hizkuntza politika horrek izan dezakela intensitate, abiedura eta ritmo bat edo bestea. Izan daiteke oso bizkorra edo izan daiteke oso motela. Eta hori ere ez da berdin. Segun nolakoa den bat edo beste, baitzara izango da, erabatekoa edo bestekoa. Hor baditugu tresna batzuk dauzka aldaketa horrek, akordio programatikoa hemen aipatu da, hori da adostea lortu genuena, aurrekontu batzuk ere bai, eta horiek ere, akordio programatikoa izan daiteke, erabatekoa edo bestekoa, eta aurrekontuak ere bai, hori aldaketan ikusten esan dezakegula, gezurrik esan gabe, badagoela, baina, intensidadea, eta hor, denok ere ez du berdin ikusten. Nik esan dezaket, nire indar politikoak daukan ikuspegia, baina, hemen besteak falta dira, ez dakit oraino hasi behar duan, estena esaten, gurea, igual dio. Hori hor badago. Horrekin batera, nik ere esan nuke aldaketa horrek alderdi politiko instituzionala baduka, alderdi soziala ere behar du, bestela errena gelditzen da, eta nik uste, hortaz ere esan daitekela, besteaz esan dugun gauza bera. Gizartearen bultza horrek, eta aldaketa sozialak eta denak izan dezakela intensidade bat, erritmo bat, abieduru bat, edo beste bat. Izan daiteke bizkorra, edo izan daiteke motela. Eta nik uste kasu honetan, Euskarak dena behar dula. Zoritxarrez edo zorionez behar du politika instituzional bizkorra, gizarte mugimendu bizkorra ere bai, eta alde hortatik izan behar du bianka horiek behintzat behar ditu. Eta ez hori kontua arintzea instituzio politikoak eta interpolitiko daukagun karga, daukagun gure ardura, eta hori ez digu inorke arindu behar. Zin dugu esan beste izkezuek egin behar duzu, baina guk gurea, aldortatik ez da aitzaki edo. Horrumon, nik ustoren gertatu dela, aldaketa honekin, batez ere esparru instituzional horretan gertatuen aldaketarekin,
denak harrapatu gaitula posizio kokapen berri batean. Eta denak esaten duanean da, UPN-etik hasita, gobernuan zauden, ja ez daude, oposizioan daude, eta hiek ere bere burua kokatzen ari dira. Eta beste guztiok berdin, guk ere, eta nik uste, nire burua ez Bildu, ez dago gobernuan, oposizioan ere ez, gobernua sustengatzen, akordio programatiko bat daukagu, gobernuan dauden beste indarrak ere, eta gora berria da, Podemosen ere bai, Ezkerra Azkarra, gobernuan bai, edo ez, edo oposizioan ez, baina laguntzen, horren denontzako berria da, eta hori ustut kosta egiten dela kokatzea, eta horrek ere bere denbora hartu du, oraindik ere ezagitea denak kokatu dagoen. Eta ustut berdin gertatzen zaiola, kasuntan Euskal Gintzari edo gizarte mugimendu guztiei. Ohituta gaude funtzionamendu batekin, alegia erregimena agintean, eta besteak kontra, askotan paretaren kontra jotzen, baina kontra egiten, eta horrein egokitu da egoera bat, non kontra ere egin beharko den, badagoelako beti zer kritikatua zer botetena, baina behar bada alde ere bai. Eta hori problematikoa nola egiten da alde eta kontra aldi berean. Baina, nik uste posizio ere, herri mugimendu askorena, montontu behar bada hori dela. Nik uste zigitasun osoz eta egin beharrekoa egiten dela ez, gobernua berak edo aurrekontuak edo kritikatzen direnean egin beharra. Beste momentu batzutan ere sortu dira gatazka batzuk eztabaida ideologikoak edo politikoak euskararen inguruan, gizartean, parlamentuan bai, baina edabidetan ere bai eta kalean gertatu direnak, eta borroka horretan denok parte hartu behar dugu. Horro nik uste daudela momentuak denetarako, baina nik ulertzen dut denontzako zaila dela ikustea bakoitzak kasuntan nola jokatu behar duen. Eta horre zurrunbio batzuk sortzen dira, eta posizio hortan denontzako gauza berri xamarra da, eta horrek ere zailtasun batzuk ekartzen dizkigu. Nik bai ikusten duela aldaketaren panorama honetan, erregimena instituzioetatik bidali genuen denon artean, instituzioak egin ez behintzat, eta nagusietatik, baina hor dago. Hor dago bere bitartzeko guztiekin indarra egiten, bere trintxeratan, eta ez geldik eta ez lo hartu da. Nik uste duda batzuk ere izan dituztela, nola jokatu behar dugu orain, baina, gauz batzutan behintzat oso garbi daukate zimarten, soinua sortu, zalaparta, eta hori egiten ari dira. Nik uste bi helbururekin, alde batetik igadura bat sortu nahi diote akordio programatikoa sinatu zuten lau indar politikoei, desgaztea, pentsatuz, euskararen gai honekin, eta hezkuntza eta zera guk desgaztatu inbarritugu. Alegia, 3 urte barru, hauteskundea berriz, eta guk ja ordurako berreskuratu ditugu botoak, berriz agintea, hori da bere kalkula, logikoa den bezala, ez da gauze zute uste eskuritar. Hori da helburu baina uste beste atere bautela, eta da, zuzen ere, gobernu honek egiten duen, edo egin lezakin hizkuntza politika galeraztea. Ez bakarri desgaztea, ez, lortu nahi dute, guk denok urratxik ez egitea. Eta horretz alik eta txikienak, eta batzutan atzera egitea ere bai. Hori nik uste bere helburu benetako badela, eta kasu batzutan erbada lortu dute, lortzen nahi da, lortu lezakete, horren nik uste hori oso gugan izan behar dela. Nik uste euskara aldaketa badago, nik uste baietz, esan ditekela bai, jakina baietz. Ez bakarri jarreretan, mena aipatu da, jarreretan noski, gauze txiki askotan ere bai, kontua da aldaketa hori dela txikia motela. Nik neronek ere, espektatiba neukan handigoa izan zedin, ez da. Hor dago indar korrelazio bat, lau indar politikoen artekoa, gehi, lau indar politiko horiek gizartzen duten inguru guztia. Indar guztien batuketa da. Orduan, nik uste aldaketa bai, esan daiteke jakina badagola, ez dago hizkuntza politika kontrako egin nahi duen indar politiko bat agintean, beste badago, aldeko zedokana, baina lehen esan duana, hizkuntza politika horrek izan dezake intensitate oso ezberdina. Segun bultzada, zenbatekoa den, orduan nik garbi dauketena da, hori da nire gogoeta, egin behar dela. Gutxinez adostuta dugu akordio programatiko bat, hori gutxinez egin behar da. Nik ez dute txia kartzen, pentsatzeko, baparra da, hori baino gehiago ere egin ditekela zeratik ez. Adostuta hori dago, hori behartuta gaude egitera. Eta nik uste donen egitekoa dela, barrutik, kanpotik eta hori nolabait da bigilatzeko. Egin da, hori egin behar da. Gehiago baldin bada ere bai. Horren tresna hori, orduan, nik uste iritsi dadia 4 urteko zera bat, hemen perspektiba noski, printzipioz daukaguna da, 4 urte ez, 8 urtez ere egon barko genuke. Eta honek denbora eskotu behar dugu. Baina jatu gaitezen, pentsatuz balorizio bat eginez, egin du bide bat. Suak piztu barri ziutela jakina, hori badakigu. Gutxi egiten badugu ere sua izango du beti, edozen gozakin, sua piztuko digute. Nik uste horren jarrera ezin dela izan, beldurrari bidea eman eta gu badaztut egingo, ez dela sua piztu ez egin barko du. Imarduna da, gauzako egin, eta ikasi suoiek ere pixat gobernatzen. Eta horre gaude nik uste implikatuta denak.
indar politikoak, gobernua, eta gero Euskararen aldeko aliatu guztiok. Nik uste badaukagula erantzukizun da ardura bat denok, bizkat ikuspegi hori izateko, eta Euskaren aldeko urratsak denon bultzadakin etorri berutela. Horrek ez du inolako eskubiderik entzin inori, nire ikuspegi behintzat, barden kritika guzti egiteko, edo horrekin behintzat ez dokate problemik, ez du zuzena dela egitea. Baina uste dute bultzadori ere, nolabait bakoitzaren autonomia eta zea respetatuz, baina behiratu beharko du modua nola egiten dugun, egin beharreko hizkuntza politika horrek izan dezan, behar duen kotxoia, edo egirelukoan pizinan behar duen ura, eki behar du, eta uste otor, badagola, ideien gerra bat, eta hor denok implikatu beharko du, gauzak egin behar dira, zaitezen bildurtu, eta gero bestela, gertatuko da, nik uste, 3 urte barru esate baterako, UPNek eta horiek izango dituzte bere bodoak, baina aldaketaren indarrak. 4 urte pasat, aldaketarik ez badugu egin, aldaketa eskatzen zigutenak, utziko ditu etxituta. Torrungu galduko du, horron nik uste, ez horretik bakarri, 26 zerreloku dauzkaolako parlamenton, badaukaola agindu bat, gauzen Nafarroa aldatzeko, hainez Euskaraz eta denetaz orokorrean. Orduan, mezu bat niretzako da, garrantzitsua eta, ez egitezen ikaratu, jarriko digute resistentzia, baina egin ditzagun gauzak, horrekoste batzuk ere izango ditu, baina gauzak ongi egiten baditugu, eta nolabait esan zuen, Euskan aliatu guztiak, asmatzen badugu momentu batzutan behintzat, elkarrekin alde batera tiratzen, lanan ustute pixkate erreztuko dugula. Eskerrik asko, David, eskerrik asko lauoi. Lehenbiziko errondatxoa egin dugu, hemendik aurrera irekia gelditzen da dena, zuek parte hartzerako, zuenerako ere bai, norbaiteke galderarik baldin badu, edo gai bat proposatu nahi baldin badu, altxa eskua eta konpartituko dugu hori guztia, edo zuek emaian zaudetenok berdin. Norbaitek nahi du zerbait, Juan Carlos? Bai, mikrofonorik badugu? Bai, goizean. Bai, behira. Bai? Bai, esan duzu, joan den urtean sinatu zenutela alderdiak akordio bat, eta orduan jakinen nuke pixka bat zein ziren helburuak euskararen inguruan, ze bete da eta ze falta da betetzeko. Bueno, akordio hori sinatu zen, printzipioz ariketa egin zen, lau indar politiko horien hauteskunde programak hartu, eta horretatik, ze atera genezake amankomunean. Orduan, akordio zen definitzea hizkuntza politika zein izan bartzen 4 urtetan. Hemen daukate, karri dut ezpada. Eta horrek izan barru tresna hizkuntza politika. Horre lortu zen akordioak, 19 puntu dauzka, eta denok sinatu dugunez, akordio programatiko osoarekin bezala, printzipioz gobernuaren konpromisoa da 19 puntu horiek betetzea. Hor gelditu ziren kanpoan desadostasun batzuk esate baterako euskararen legea. Hori da, behar bada, bestera batea landu beharko den edo. Baina 19 puntu horiek, gu lauok sinatuta dauzkagu, eta horren gobernuak hori bete beharra duka. Horren hau da, pixka bat denetik, baina alde batetik dago arauzko esparru egoki bat garatzea, hor ez genuen legea sartu, baina suposatzen da lege marko horrek aldaketa batzuko zen maritula, segurazki dekretu formatan. Hor daude, guk printzipioz plantatu zen izenatzea zein izango ziren sektore estrategikoak, euskalduntza alfabetatzea, toki entitateen politika, edabideen ere bai, eta barbada euskalgintzak euskarraren sustapena, horientzako diru laguntza zirik ezainera, hitzarmenak eta politika batzu finkatzea, administrazio barruko zirkuitok ere jartzea, edo plan estrategikoitea, euskarraren konseilua, 19 puntu ira, igual luzegia da dena irakurtzeko ez da, baina hor, egin zen alegina izan zen, goazen zehaztera, zerren gobernu honek egin behar duena. Gero puntu itako bagoitzak, noski izan dezake, garapen erabatekoa edo bestekoa, baina gutxienez jarri zen amankomunean adostu dezakegun hizkuntza politika zein da, eta gero horrek lotu egiten gaitu. Hemengo ezeri ezin zaio zer esan, eta gobernuak esan marko luke horretan zer egiten ari den. Nik hau hartzen duanean, tarteka ez gure egitekoa da, esan, bauzko 19 puntu, ari gara edo ez gara ari. Ez gara ari, gure egiteko bintzen zango dizue.
Eta orduan, nire sensazioa da, denetan, iruditzen zait, zerbait hasita dagoela. Baina gutxi. Hori da nik daukaten, baina urte bat pasada. Eta orduan badakit, daudela zaitasun operatiboak, Euskara Bidea bera, printzipioz bera da ardura daukan hori egiteko, eta izan ditu zaitasunak barruko antolaketa bera ere egiteko. Zailtasun ekonomikoak ere badakite badaudela, eta gero zailtasun politikoak ere bai, lehen fiskat horretaz hitz egin dut. Horren, nire sensazioa da, bai, hasita dago denetan zeo zer. Baina, hemen ezin da lo hartu, eta gehiago eduki barko nukeia egina, nire ustez, hori da nire ikuspegia. Horren, nik uste dela momentua, ez momentu bat, 3 urte izango ditugu, erabat honen gainean egoteko gure ardura da, baina honetan bezala beste alor guztietan ere bai. Akordio programatiko hori, bete beharra ni uste exigentzia hori emarri egula gure burari, guk gobernuan ez gaudenok gobernuan dagoenari, eta gizarteak gobernuari ere bai. Momentu batzutan, eta lehen esan duena, batzutan izango da esateko, ezare betetzen ari eta hemen aurratxe gehiago egin behar da, eta beste batzutan behar bada, egiten ari da torrun nolabait babes hori emateko, hori da ikasi behar dugun posizio berri hori ez da. Horren, nik uste denetan galdetuzkero, segurazki Euskara Bidea denetan esan ahal izango du, zerbait ja egiten ari naiz, eta erakutsiko du zerbait. Baina ez da hori, perbada gu behintzat asetzen gaituen zerbait, gehiago behar da, eta momentu batzutan iruditzen zaigu, horretik egiten dugu tarteka galderak, hemen gehiago beste ritmo bat jarri behar zaio honi. Eta zertarako lehen dekretuaren atera da, urte bete pasada, eta horrendik ez din nargabetu. Horren badakigu dekretua lantzen ari dela. Horren, karo, gu ja nahi honuen baina hori bai, etorriko da dekretu hori esate baterako, esango duena, bizkat arautuko duena Euskararen erabilera administrazioan, dekretu horren markoa izango du Euskararen legea, alegia. Nafarroa zonifikatuta daukan hori izango da markoa, horren ezingo du hori gainditu. Baina planteatzen den hori bera ere, horrek ekarriko du sekulako zua. Lehengoan ja espartzako osoko bilkuran, terrenoa markatzen ari da, esaten ari dira. Horrek arautuko du administrazioan ze lanpostutan, ze irizpidegin zenbat eskatu barren euskera. Funtzionario izateko, lehen sagarrario gaipatu duen gaia. Eta horrek zua piztuko du, oposizioko tripartit horretan, eta aldaketaren aldeko indar batzuen ere bai. Horren, sortuko da eztabaida bat. Eta eztabaidatuko du, zu batengo da, eta nik uste hori interesante izango dela, eztabaida horretan, Euskararen aliatu guztiak ere horre otea. Beharko dulako, eta deno interesatzen zaigulako, eta jakinda hori bera ere, dekretu hori izango dela, gaur egungo legearen barruko gauza bat. Izango da aurrera pauso bat, ez da izango nahikoa. Baina horrek berak ere sortuko du zera, eta horren aber nola egiten dugun, nik uste hortan pentsatzen ezi behar dula, eta berriz esango dut, Euskararekin bezala beste gai askotan ere. Posizio berri horretatik, aber nola bakoitzak asmatzen duen, aldaketa bultatzen. Bai. Ez, ni pizka bat, zuk aipatu duzun hortan, nik lehenago esan dudanean, niri iruditzen zaidala, hasieran aldaketa gertatu zenean, nahiko ikuspegi naif genuela esan dudanean, hori esan nahi nuen. Bai, zuk aipatu duzun bezala, baita euskalgintzatik ere, niri iruditzen zait, nire impresioa da, euskalgintzaren barruan ere badira, hainbat esparru, hainbat erakunde, eta hainbat jende, eta baina niri iruditzen zait, orokorrean, kostatu zaigula, erantzun bat ematea edo egoera berri honetara egokitzea, ez? Esate batera, ekainean, azkenean egin zen gutxienez manifestazio hori. Hasi garelako kontziente izaten beharrezkoa dela, zuzen, hortan ere aritzea, ez? Alegia, zuk aipatzen duzun gobernu hori eta akordio hori egoteagatik ere, horrekin ez dugula ritmorik markatuko, ez, gauza asko airean gelditzen direla ala ere. Bai, Sagrario. Bai, ez dakit azkenean Davidek kontatu duena, ez dakit ulertu den eta behar bada sensazio hori utzi da, ez dakit kritiko xamarrak izan garela uste dut hemen aldaketarekin, eta behar bada, hemen aldaketarik ez dago, nik uste dut guziok onartzen dugula aldaketa izan dela eta neurri batean izan direla zenbait pauso. Nik ala ere, kritikarik haundiena egiten dio dena bat ausardia falta zenbait momentutan, eta nik uste dut hori izan dela, benetan beldurtu egin direla
gobernuko agente zenbait behintzat, ez dakit alderdi zenbait eta zenbait persona, oposiziotik etorri zaien, Davide berak esaten zuen, talka horretatik edo kontra egite horretatik. Beraz, ausardia falta, beldurra edo nik uste dut badagola oraindik ere. Beste bat diskursoa, eta nik diskursoa aipatu dut, eta nik uste dut gauza badela eztabaida, lehenengo eztabaida horretan, lau alderdiak elkartu zirenean, hor adostu dituzte zenbait gauza, baina zertarako adostu dira horiek, nik uste dut helburua argi beharko luketela lauak iruditzen zait, zertarako jartzen ditugun neurri hauek. Iruditzen zait, helburua adostuta, gero izan ditzazkete diferentziak helburu hori erdiesteko ze bide egin behar duten eta ze neurri hartu behar dituzten, ze baliabide jarri behar dituzten. Eta hor segurazki diferentziak handiak izanen dira. Eta nik hori normaltzat joko nuke, baina nire ustea da ez zer neurri hartu behar ditugun, baina eztabaida askoz urrunago dagoela. Hau da, benetan nora iritsi nahi dugu. Eta horrengatik ulertzen ditunik zenbaitzuen diskursoak, eta lehen aipatu dut ezkerra eta berriz aipatuko dut ezkerra. Ezkerrak bere diskursoan, izquierda ezkerrak, esan nahi dute, ez ezkerra eskuin ezker. Izquierda ezkerrak bere diskursoan nik uste dut etsaiarekin bat egin duela. Hau da, UPNek jarri dituen argudioak hartu ditu bere horretan eta bere egin ditu. Eta esaten du, nik bat egiten dut UPNekin. Nere ustez hori da larria gobernu horretan gertatzen ari dena. Gauza larri bat. Gobernua berrizera aipaturik lau indarrak kontuan izan da. Eta bada beste puntu bat, Davidek orain esan du, behar bada dirurik eza, oztopoak anta hemen, baliabideak, hau eta beste. Bai, baina badire gauza batzuk, izan dezakete kosto politiko bat behar bada, eta igual ausardia faltarekin loturi dago. Eta sustapenean. Sustapenean batzutan, bitarteko balin baditugu, bitarteko ekonomikoak eta asko zobe, baina batzutan aukeran ditugu zenbait gauza, baina pausua handiak emateko. Ta aipatu behar du bat, osasuna lehenengo mailara etorri da. Hurrengo egunean, harrera egin diote bai Iruñeko udalean eta bai gobernuan. Ez dakit ikusi zenuten harrera hori nolakoa izan zen. Nik benetan telebista piztu nuen ikusteagatik euskarak ze tratamentu izanen zuen. Eta egia esan lotsagarri ditu zitzaidan. Osasuna izan zitekeen Espainiako edozein hiritako taldea. Osea, ongietorri, eskerrik asko, eta ez dakiz beste hitza erabili zuten, baina uste dut 3 edo 4 hitzetik aparte diskursoak erderaz izan ziren. Beharrik Oier Sanjurko aterazen balkoira eta euskaraz egin zuen erderazen bat. Egia esan hor etzen asko kostatzen euskararen presentzia duina izan zedin bai alkatearen aldetik eta bai presidentearen aldetik. Eta hori lotzen dut gero, egia esan izugarri poztu nintzen begira Nafarroan. Lortu genuen bat batean orain arte ikusi ez genuena. Lortu genuen parlamentuko presidentia euskalduna izatea. Lortu genuen gobernuko presidentia euskalduna izatea. Iruñeko alkatea euskalduna izatea eta Iruñerriko herri gehienetakoak euskaldunak izatea. Eta gainera orain lortu dugu kontuen ganbarako burua euskalduna izatea. Baina, karo, euskalduna izatea barkatu baina ez da aski. Euskalduna izatea niretza da euskaraz aritzea. Eta naiz eta lehenengo egunean ikusi nuen hori, gero iruditzen zait behar bada euskalduna gelditu dela euskaldun asko dago momentuan erabiltzeko. Baina masa toki batean edo zakizer, orduan euskaraz atzendu egiten gara. Eta ni jakin nahiko nuke orain bai Iruñeko udalean eta bai parlamentuan euskaldun asko zaudete, daude, eta nik ez dakit horietako bakoitza, nik pentsatzen dut ez da bakarrik nor banakoaren erabakia baizik baita ere alderdi bakoitzaren erabakia,
ze hizkuntza erabilera egin behar duten kargu horiek, eta ez dakit hori alderdietan planteatu den, galdera egiten dute ez dakidalako. Ez dakit Bilduk galdetu duen bere karguek nolari behar duten instituzioetan, ze azken batean ze jarrera izan behar duten, ez dakit geroa baik galdera bera egin duen, ez dakit izkerra galdera bera egin duen, esanen didazu ez duela euskaldunik, baina behar bada planteatu beharko lukete ja euskara ikasi behar duten kargu horiek legealdi honetan. Ez dakit Podemosek edo Arantzadik ze planteamentu egin duten. Eta nik uste dut sustapenarekin oso loturi dagoela, hizkuntzaren prestigioarekin oso loturi dagoela, eta itxurarekin eta sinboloarekin ere oso loturik daudela. Bai. Mikroa? Bale. Bai, arratsaldeon. Bueno, ni galdera batzuk. Garbiñek esan du orain arte plangintzarik ez dela izan. Baina egokiagoa iruditzen zait esatea bai izan dela, baina euskararen aurkakoa. Garbiñek ere konparatu du ingelesgintzarako diruarekin, eta esan du euskararena eskasa dela. Baina nik esaten dut, eta atzerriko hizkuntza izanik, ingelesgintzarako dirua ez alda gehiegizkoa. Sagrariok de eredua erdalduntzeko nahia salatu du. Eta ingelesezko erdalduntzearena? Bata da ikastetxe berean elkar bizitzeagatik. Bestea, de ereduari klase orduen 30% kentzen dio. Besteak. Euskarak baztertzen du, eta ingelesak ez. Erregimenaren diskurtsoa barneratu dugu. Sagrariok esan du, edo esan nahi izan du, euskara derrigorrez ezarri behar dela. Nire ustez, ezetz. D eredua zabaltzen segitu behar da, eta aldi berean, G eredua gutxitu behar da, A eredua bultzatuz, ez inposatuz. Baina betidanik gaizki ikusita egonda A eredua, euskal munduan. Eta hor hankasartzea ikusi dut nik beti. Autokritika ez dut entzun. 1984an nork bozkatu zuen Erriberara D eredua zabaltzearen aurka. Bueno, lehenengo izan naiz zera erantzuten. Lehenengo gaia zen ez dela administrazioan plangintzarik egon, eta hala esan dudala uste dut, eta bestela hala esan nahi nuen, ez dela administrazioa euskalduntzeko plangintzarik egon. Beraz, zuk esan duzun horrekin bat, ez da, bizkata aipatu dut, orain arte plangintza inon idatzia izango den edo ez, baina orain arte, hain justu ere, aplikatu diren, politikak egin diren neurriak izan direla euskararen garapena nolabait ere galgatuko zutenak, edo modu testimonial batean ebalin baduzu eskaparatean jarri, baina hortik aurrerako deus ere, ezta? Orduan, bat zurekin lehenengoan, eta bigarrena kontua zein zen? Inglesarena. Inglesarena, bai. Bai, eta nire baduzu baliabidekin batera, bizka bat hor dago ere, pai eta antzeko programena, ezta? Baina egia dena da, gaur egun, helduen euskalduntze alfabetatzeari baino baliabide gehiago eskaintzen zaizkiola, inglesaren ezagutzari. Eta hori benetan mingarria egiten den zerbait da, ezta? Bat natorrela esateko, besterik gabe, gero lehen Jonek aipatu duen kontu bati esateko aipatu du kosta egin zitzaigula edo egin zaiola euskalgintzari, euskalgintzan ari diren eragile ezberdinen nolabait ere kokatzea eta ikustea, hemen ikusiak ikusirik tira egin beharra zegoela neurri batean, ezta? Eta aipatu du ekaineko manifestazioa eta hori, nik uste dut, eta uste dut esan dudala hasieran ere,
xok antzeko egoerako zerbait bizitu izan genuela, bizket euskalgintzatik, euskararen normalizazioan eta eskubideen alorrean ari garen eragileon aldetik, nolabait ere, adostasunik ez izatea baskoentziaren legearen aldaketak, ezta? Alegia nolabait ere ez lau endarroien artean, baskoentziaren legetik euskararen legera pasatzeko, desadostasunak egotea, horrek erakusten du neurri batean, Sagrariok ere bere hitzartzean aipatu duen zerbait, ezta? Eta hemen zein dira helburuak alderdi horietako bakoitzarenak. Akordio hori osatu zutenean eta mahai gainean jarri zutenean zer zeukan burutan, horietako bakoitzak, ezta? Normalizazioa, ez dakit maila batera iristera, beste batera iristea, zein da helburua. Eta orduan, hortik nik uste dut denak ere satisfazio maila batekin atera zirela, alderdi politikoei buruz hitz egiten ari naiz, adostasuna ere lortu dugu gai honetan, eta badaude aukerak oinarri hartuta, urrengo 4 urtetan, urrengo legegintzaldian urratsak emateko. Baina gero, une hori iritsi denean, hor azaldu dira, azalaratu dira, egon daitezken desadostasun edo ikuskera ezberdin horiek edo helburu ezberdinak, ezta? Eta horrela, hasi edo saiakera egon denean neurri batzuk hartzeko edo aukera egon denean neurri batzuk hartzeko, ikusi dugu nolabaitereko beldur edo eskuak lotuta edo bizket ez dakit mailakatuago batean edo apalago batean ez dakit zurik edo zu handirik piztu ez dadin, eta hor nik uste dut kontrako jarrerak ere nolabait hori ikusi egin dutela eta hartu dutela, ez dakit, jomuga bezala ere euskararen gaia. Aurretik ikusita egin dutena eta garatu dituzten eta abian jarri dituzten neurriak jarrita hori lehen ere bazeukaten, ezta? Baina bizka bat, ez dakit, irmotasun falta horrek ere nik uste dut lagundu egin duela neurri batean, beraiek ere, hori nolabait esateko kaballo de batalla hartzeko. Eta garbi izan da, nik uste dut, hori dagoeneko gure burutan izan behar dugula, egiten duguna egin, badirudi, oldartu egingo direla. Hori hartu dutelako edo, nagusi bezala, ezta? Kontra egiteko, gobernu honen, eta aldaketaren kontra egiteko, ez dakit, indargune bezala. Ez dakit hor, galdera ziren edo esan dudan zerbaiten gainean. Bat, euskara derrigorrezkoa behar duen edo ez Nafarro guzia. Nire ustez, Euskal Herri guzian beharko luke euskara derrigorrezkoa izan. Ulertezina zait, benetan pentsatzen badugu buru normalizatuekin beharko luke hezkuntza euskaraz egin beharko genuke herri honetan. Baina oraindik ez dugu sinetzia euskara gurea denik, oraindik iruditzen zaigu borondatearekin egin daitezkela gauza asko, eta segurazki horrengatik, baina begira, garai batean Iruñeko udalean Maria Teresa Gracia del Horno APkoa edo nongoa zen hori, gero PP izan zena, harrek bazuen olako habilidade gorra nasteko zaborra, txistorra eta euskera. Eta nik ere nasi behar dut. Txistorra ez, utziko dut alde batera, baina bai zaborra. Nik uste dut gaur egun behartua gaudela guziok zaborra bakoitzari dagokion edukiontzira botatzera. Eta zaborra, ez dakit, karriken botako bagenu, lehioti botako bagenu, isuna izanen genuke. Hau da, behartzen zaigu horretan, behar hori onartzen dugu. Zerga pagatzea, edo kobratzea, pagatzen dugu denok. Baina gero bueltatzea edo ez, baina zerga aitorpena egitea horretara ere derrigortua gaude. Aurrak guziak eskolatu behar direla ere bai, uste dut hori guraso batzuk beren aurrak ez badituzte eskolatzen,
ez dakit, isuna izaten duten, edo ez dakit zer izaten duten, baina derrigorturi daude. Matematika ikastea, hezkuntzako uste dut, kurso gehienetan dutela, lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan, derrigortua daude. Ingelesa ikastera ere derrigortuta daude. Orduan, gauza batzutan, nik esan nahi dudana azken batean, buruan nola daukagun eginik, eta hasieran horretik esan dut. Daukagu egina, hau normala da, hau derrigortzea, ez alda logikoa, oso logikoa, bai noski, nola botako dugu zaborra laiotik. Hori normala iruditzen zaigu, baina bestea ez zaigu normala iduritzen. Eta hori izan nahi dut, gure buruan hori barneratua beharko genukela. Gure gogoan beharko genuke barneratua euskara hemen beharrezkoa dela. Nahi eta nahiezkoa dela. Horien beste bada, nik uste dut Ortizoa zela, momentu honetan gauzak dauden tensionamendu horretan, ja dekretu bat egitea, oraintxe, dekretu bat bihartik aurrera denak, komenigarria den edo eztabaidatzeko asko izanen dugu, eta segurazki alde batera eta bestera ikusiko dugu, nik horrez dut esanen, hori egin behar dutenik bihar berian, ez dakit, nire zalantzak ditu dalako, eta ulertzen dut alde hortatik esaten duzula, igual ez dela batere komenigarria oraintxe berian derrigortzea. Hala ere gauza batzuk dekretuz egiten dira. Zigarroa debekatzearen alde ere zigarroa erretzea hainbat tokitan jendeak pentsatzen zuen ezinezkoa zela, jende asko kontra zegoelako, horren kontra, ateratzen legea eta onartu dugu guztiok. Orduan, ez dakizen neurritaraino posible den ere orain hori egitea. Beste kontu bat, aipatu duzu kritika edo, etxitzaidan ateratzen ditza. Eta pentsatzen dut neurri batean, begira, neurri batean niri tokatzen zait personalki ere. Momentu batean, eremu ez euskaldunean de eredua jartzeko eskaera uste dut PSN-ek egin zuela eta bazituela bide lagunak ere. Eta behar zuten momentu hartan herri batasunaren botoa. Baina, karo, dekretu horrek bazituen bere trampak. Eta esaten zen, gutxienik herri bakoitzean behar zutela, edo eredu bakoitzean, hainbeste hau. Eta hartu nuen 3 urtekoen, 3-4 urtekoen zensua, momentu hartan zegoena, herri zerri, zonalde ez euskaldunekoa, eta horrek esan nahi zuen, askotan, ume guztiak aukeratu behar zutela de eredua, eta besteetan erdiak baino gehiago. Beraz, de facto, momentuan ezinezkoa zen de eredurik irekitzea. Hori zen problema. Guk eman genuen ezetz, zalantzan egon ginen, bai edo ez dakit, behar badan kasartu genuen izan daiteke. Ni pentsatzen dut ezetz, gauza zeuden bezala momentu hartan, baina ulertzen dut, jende asko korrela ikustea, eta igual, rekonozitu ere ginen dut, behar bada, ez dakit. Baina balizkoak inoiz ez dakigu ze ondorio izan entzukeen, bere momentuan ez genuen hartu, eta hori, eta bestetik ez dakit PSN-ek momentu hartan, bilduk esan behar nuen, herri batasuna momentu hartan baiezkoa eman izan balu, zalantzan dut beste botazioaren batean gauza pera egin zuelako, atzera joko ote zuen. Igual jarri behar genuen, aie jarri behar genituen agerian, balitik. Eta beste puntu bat, uste dut ez dakit Jonek, eta bukatzeko. Uste dut zuk esan duzun gauza bati erantzutea besterik gabe, euskalgintza behar bada gelditu dela deus egin gabe, nik esan behar dut euskalgintza lanean aritu direla, euskalgintzako zenbait talde oso gogor aritu garela urte horretan lanean, euskara bidekoekin eta talde parlamentarioekin biltzeaz gain batzuk bakoitza berari zegokion arloetan, aritu garela Iruñeko ordenantza aldatu nahian, aritu garela hizkuntza paisaiarekin segitu dugula eta aur eskolekin ere segitu dugula. Eta gainera filosofia bat dugula, aldugun neurrian, naiz eta pauso txiki bat eman, euskararen aldeko pausoak, posibilitatezmoekin jokatu behar dugu eta eman behar ditugula horiek. Eta aurre eskolak aurrera atera badira, neurri handi batean euskalgintzari eskerra. Euskalgintzak jarri zuen lehenengo puntua hor,
udala oso manso zebilelarik. Eta gero esan dira, nola hartu du bat batean udalak erabaki hori? Egia esan behar badut, euskalgintzak behartu genuelako. Esan daiteke, lepoan jarri genizkiola eskuak, eta esan genuela hartu erabakia, edo hemen zerbait gertatuko. Beraz? Nik dena den, esan dut baita ere, euskalgintza gauza zabala dela, eta hor barruan ente ezberdin batzu sartzen direla, eta nik uste dut, behar bada, igual nire buruari izan beharko nioke, edo euskalgintzaren barruan gauden talde, edo ez dakit nola esan, sensibilidade batzuk, edo esaten demogon, igual alde hortatik esaten honik, ez? Gainera, ez dudarik egiten batzuk hor segitu duzuela, baina iruditzen zait aldi berean, zenbait jenderengan eukidula horrelako eragin paralizante moduko bat, orain ja gobernuan gaudenez, baina lasai ze gauzak etorriko zizkigu, ez? Alde hortatik esaten duen, Gero, agertu denez legearena, nik egia esan, hasierako hortan ez dut ezer esan legeari buruz, pentsatzen nuelako, behar bada gero hori izango zela gai nagusietako bat. Eta orain arte bintzat ez da izan, baina nik horretaz gauza bat esan nahi dut bakarrik. Alde batetik, sartu gabe nik ez dakit, ez dakit. Nik nire ideia dauzkat hortaz, baina ez dut ez hori izango, beharrezko izango litzateken mundu guztiak euskeraz ikastea, eskolan edo ez, edo, bueno, hortan nahi sartuko. Dakiguna da, gaur egun, seguru asko, ez dagoela modurik, ez dagoela korrelaziorik hori aldatzeko, ikusten denez, ez, alde batetik. Nire galdera da ez dakidalako, eta gainera hortiziari bili nahi zenean, eta zerbait galdetu duanean ez dudalako ikusi, behar bada orain esango diazue, bai, hori ere badago, eta hola baldin bada postuko naiz, baina galdera izango litzateke, momentu honetan badago norbait, gai hori benetan serio hartu, eta lanean ari dena, horrek lanketa bat eskatuko lukelako, edo eskatzen duelako, horien aldatu nahi badugu, aldatu behar ditugu ikusmoldeak eta ikuspegiak eta jendearen pentsatzeko moduak. Eta orduan hor egon beharko da lan, gainera egon beharko da, egin beharko da lan politikan, baina egin beharko da lan gizartean, eta hainbeste tokitan eta hainbeste gauzetan egin beharko da. Eta nire irudipena da behintzat, danok ahotan erabiltzen dugula etengabe legearen aldaketa, baina gero benetan inork ez duela gai hori benetan hartzen eta benetan lantzen, eta sozietatean, gizartean, herriberan, eta politikan, eta abar, eta abar. Horregatik, kasik hori galdera bada, baina ni hortaz hori esan nahi nuen bintzat. David? Segundu bat, erantzuna emanen du Davidek, eta gero Juan jaso. Bibarretxe, bestela egin zela, biro gauz bauzkaz, komentatzeko eta. Bueno, nahi duzu. Nik ez dut egitek goizean, asko ez egin da euskera buruz, eta baina ematen du, akarrik maiak ez egiten Bukatu. Gero zuk. Bueno, legeaz, ez dugu, hortaz hitz egiten eritu ginean, da akordio programatikoa ez genuen lortu hori sartzea, eta uste dut oso garbi adierazi genuela, guretzako hori arantza ikaragarria zela, eta ez zinen bat ere satisfaziorik gabe atera ginen hortik, gure baloratzea hori izan zen. Akordio programatikoak ez zintuen asetu, gelditu ginen batez ere zulo handi horrengatik asetu gabe, hori hola zen genuen. Badaukagu tresna bat, betarazi beharko da, eta gu hortan ari gara, hori aberre bultzatzen bete dadin, baina zulo hori hor gelditu zen, eta gu beti adirazu dugu, eta parlamentoa segitzen dugu esaten, guretzat ate hori oraindik ez dela itxi, guk uste du irikitago mardula, ikusten dugu parlamentuko mai hortan lauen arten ez dagoela adostasunik, eta guk mai hortan, guk jarri behar genuena horri jarrita ez genuen lortu, hor nezoko bitartekorik hor barruan, nik behintzat ez dutola ikusten. Seguntua da, horren aldeko apostu bat, etortzea beste alde batzutek ere bai, gizartetik, guk ez logo hori babestu ingo du. Hori oso garri daukagu, horren jo esan dezaket, gero gizartean zer dagoen ez, gizartak berak euskalintzak edo adierazi beharko du, baina gure aldetik behintzat izan zen, handik atera ginen, etxituta gai horrekin. Zekaro, guk aztertu genituen hauteskunde programa guztiak, eta denek esaten zuten zonifikazioa gainditzeko aposturitzen ez zeukaten, idatzita. Eta gero iritsi ginen maira, eta ez, zor ze gertatu zen? Nahiko dela bik esatea ez,
ba ez ateatzeko horrera, eta karo, hor jokoan zegoena ez zen Euskaren ez zen akordio programatiko orokor bat, eta bueno, ba, azterketa hori behar da, bueno, hori baliatu zuten, bere posizio hori, ba, indartzeko eta hola ateratzen, baina guretzako da, zulo bat, arantza bat, eta uste dugu beharrezkoa dela, ez txikikiri bat izango aliz, baina bueno, ez, guretzat, Euskaren legeak ez du Euskara normalizatuko, baina hori gabe, ba, nekez, hori ere behar da, oso garrantzitsua, ate batzuk irikitzen ditu, ofizialtasunak, eta horren guretzako hori irikita dago, eta guzti egiten dugu enpeño horrekin, zu horrekin etxiko. Beste kontu bat, aipatu nenun, Sagarairok estonenatik eta arrazoia emateko, hizkuntza politika badauzka diruri behar ez duten beste ekimen batzuk. Komunikazioa da bat, alegia kargu politiko guztiek eta gobernukoak eta hizkuntza erabiltzea, eta hortan badaukagu sekulako espazioa aurrera egiteko. Askoz gehiago egin barra, eta kasurtan askotan erresa da. Erdera utxez esan duzun hori, ez esan erdera utxez, hori gutxinez. Hortarako aukera badago, oso erresa da, teknikoki ez dago inolako zailtasun. Horren hor uste dut bai belerritik tira imartzeigula denoi eta egin. Eta gero, askotan, bueno, dekretu batek berak ere, arutzen baldin badizu, lanpostutan hizkuntza eskatu behar dela, horrek irigitzen ditu ere beste bidasko euskaldunentzat. Alegia, jarri duzun funtzionario euskalduna baldin bada, herritarren hizkuntza eskubideek asetu bermatu egitezke. Hori asko da, eta hori doainik da. Jartzea lege baten araututa nola behar duen, horren urratxoiek egin barri da, eta ez dute dirurik behar. Gero beste kontuat, helburuena, hori da, akordio programatikoan denek ez dauzkogu hizkuntzarekiko helburu berak. Eta badaude batzu, bere helburu bakarrak azontan da, hizkuntzaren gaia kudeatzea, alden bezala kudeatzea eta liberatzea. Baina espektatibari gabe, Nafarroa euskaldun bihurtzeko esate bateako. Hori beretu harko nioken ikuste egia esan ez bakarrik akordio programatiko indarrei gizarte oso hori, zein da euskarekin daukagun espektatibak, ze batzuk gure aspirazioa da, behar bada urte asko pasako dira hartako, ez guk igual ikusiko, baina Nafarroa euskaldun baldizeta, legia populazioa euskalduna, euskaraz bagina, euskaraz bizitekena, hori da gure aspirazioa, baina beste batzuna da, besterik gabe, hizkuntza eskubideak bermatuta egon daitezela nahi dunantzako, eta beste batzuentzako da, egon dadila horre erreserban euskera, eta kitxo, eta gainera hola esaten dizute, horren tau denetik. Euskalgintzak berak ere, nik uste, noizbait esplizitatu beharko dela, segun zer den bat edo beste lortu nahi duguna, egin beharko dituen hizkuntza politikak ere aldatuko dira. Eta nik uste garrantzitsua dela, baina kasu honetan egia da aldaketaren aldeko indarren arten, batzuen espektatiba bakarra da, nola libratzen dugun euskararen gai hori, kudeatu, eta baina aspirazio hori gabe urratxe esanguratxoak ematera, hori ere hola da, eta hori da daukagune egoera. Eta gero azkenekoa, jaseteko bizat igual berra da, antipatiko izango da, baina honer nik azken aldi honetan ikusten duanatik, eta euskalgintzakin da dozinekin elkartzen ezen bakoitzean, ez bakarrik gai honekin, kritiken zaparra da, oso ongi atetzen zaigu, oso entrenatuta gaude eta ongi egiten dugu. Bikain, orduan, ongi iruditzen zait. Egia da, ez da ongi litzeko ariketa. Eta oso egin behar dela. Egiten ari gara gozatzuk behar baino motelago, ez baliteke. Alor guztietan, esan. Baina gustatuko litzateke eta proposamena hori da. Aber gastatzen dugu gure denboraren zatitxo bat, eta energiaren zatitxo bat ikusten kritika zuzenak egiten az gainera, nola egin dezakegun Euskal Aliatu guztien indarrak behar den momentutan Euskal Aldera aktibatzeko. Ustut ez garela egiten ari. Eta ez da inoren kulpa edo behar da, edo denon kulpa izango da. Eta ustut hor komunikazio behar dula, Euskalgintza, guk eta denok. Baina, denbora pixat ere hortan jarri, ze badaukagu potentzial bat, eta nik uste gauz batzuk egin ditugula, behar da, orain dela gutxiko manifestazioa, nik uste mezu bat interesantea, esan, egintzazue, egin behar duzue, gehiago, eta egiten baduzue, gainera gure bultzada izango duzue. Nik uste ongi ulertu zela mezu hori, badagoela exigentzia, badagoela prestutasuna, hildontan laguntzeko prest ere gaude, eta hor eskolena ere, nik uste hemen irunean, hor ikusi dute zabait positiboa. Ez bultzatu da, egon da, erabaki hartu da, eta erabakia ere babestu da, eta horren jakinda egoten ere kritika egin da alde batetik, eta beste batetik hori, kombinazio hori. Horren uste dut interesantea ez uste dut ezinbestekoa dela. Horren deia ineko nuke, segizagun entrenatuta gauden hori egiten, kritika, baina berbesterako ere tarte bat hartzen dugun edo. Juanja, mikro hartu, favorez. Badago izgehiago hortik. Ze? Ia badago izgehiago eskatuta. Ez, zure txandala. Ez que goizean Euskararena izan da gai rekudentea. Eta bain da Euskaren gaia, eta ematen du, etorri gaia ez zute da. Bueno, hemen errepikatu dira, goizean atera diren zenbait idea,
agian gobernu pizka blokeatuta dagoela, bandintzak direnak direla, barneko desadostasuna, resultado eta bar, baina agian ausardia neurtua, baina ausardia gehiago egin beharko zeda. Gero batzuk esan dugu handaketa bat bere bandiza guztiekin nabarmendu behar da, bandiza eta bar, baina entzun behar dutenak antzadenez ez daude hemen. Hande batetik, hemen aipatu dira handerdin arteko ezagoztazunak, eta gian hemen egon beharko diateke kuatripartito edo dago handerdikeko partaideak. Bestean, pobre David gaixoa, jazatzen da, kristal zaparra da. Bigarrena hori, hizkuntz politika Euskara Bideko norbaitek eman beharko zuen edo konsejo bat grabatzen ari dena biandu, mesedez, eta urgente jarri. Eta, bueno, hor akordio programatiko nagertzen dira zenbat neurriak, batzuk betezten ari dira, beste batzuk betezehar egongo dira, eta, bueno, nahiz eta batzuk eztabaidagarriak ziren, baina bata zen Euskaren prestigioan guztiok ados zeuden, bata izan ziteken retudazioa. Retudazioa ez da oso eraginkorra, baina da sinbolikoa. Horren problema zen aurrekontuak badaude, eta nik uste dut badaude da edifizio publiko pilo batean, non Euskararen retudazioa, badakit basuetan informatu naiz, Nafarroko Museoan, errege artxiboan, azo egon nintzen darrian dietan, eta eskuko horriak guztiak erreda zaude, baina prestigionean dago baita dugu agintariak abintzen duten hizkuntza eta sagradiok aipatu duena. Eta hor nabizen dut jarri da epe dago gobernutik, iuneku daetik baino. Naiz eta hoizen naiz, Joseba Zidonek ustaiaren dauan bakoidate da euskera sasi eta jendea txistuka zizaion. Eta nik pentsatzen dut mindurra ez dugu da izan behar. Pedagogia bat egin behar dugu da. Eta ez bakarrik gobernua, hemen gaude agian edizadekin, sindikatuekin eta beste organismoekin harremana ditugun jendea. Eta Nafarroko gobernuari eskatzen dioguna, gure akundei eskatu berria dugu da. Ade gehiago organismo batzuk diru publikoa eskatzen dute da, bai tonbo publiko eta pribatu, bai tonbo da bat dira medio, bai subentzioak dira medio. Eta hori da, prestigioa dena, hori zen adostasun bat. Eta horre hasi zen kontrakampaina bat, Enrique Maiak, UPN-ek ezin alkande habrá primido euskera o habrá esto, horretan mantendu behar da, derro bat eta labor pedagogiko bat. Eta hori da, kritika bat, agian ezaki konbiatu zaien edo, baina gaia bandin bada handaketa horre da, eta no da gobernu edua, eta tanbal bandin badago euskera, eta gero ez da ordua gude arteko egurra ematekoa. Bai kritikak egiteko, baina egurra emateko, aminatea da, momentu konkretu batean, Euskararen legearen aldaketa konkretu bat posible izan zen, eztabaidagarria zen. 10 urte dago izan zen tripartito bat, egin zuen akordioa gobernua, non esaten zutena lege hori andatuko zutela, baina lo dejaron para curso siguiente. Eta para curso siguiente se lo tumbaron. Horren premiazko zen gauza bat, en 1996 gobernuan egonda, ez zuten andatu. Yo no voy a sacar a colación, baina, gero 2004an izan zen una ponencia de euskera, 7-8 hilabetetako ponentzia izan zen, uste dut akordio bat zegoela, eta ezakin nor bota zuen en kontra edo CN edo PSN, eta ez zen aurrera. Baina, hori ahaztu behar dugu da, baina bai, nik pentsatzen dugu tartean, oraindik ez dugu da suposatu konprejoak. Badakigu egoera konprejoa dela. Badagoela, handaketa deizaigun indarra batzuk ez daukate Euskararen gaia asumituak, baina inposaketa eredu garbiena ez da bakarrik tabakoa dena edo zaborra dena da, pai eredua inposatu egin da. Zenbait kolegiotan Ekaustro profesor botatu zuen kontra. Zenbait tokietan guraso batzuk ikusten zuten ingresa modu honetan sartzea, bere aurrei, haiek jakin gabe eta bar, zeukaten beste aukera herri batean onartu egin da. Eta nik pentsatzen dut, ez da momentu horretan, eta ez bada momentu honetan, euskera sartu behar da
Valentzian badago da, bi hizkuntzaren konbibentzian, eta badago mugandi fronterizo bat teduinekin, bestean Murziarekin, eta uste dut toki guztietan ematen da asignatuak izan valentziano gehienetan. Horran jarraitzen dugu konprejoekin. Beste gauza da estrategietaz eztabaidatu dezakegu. Eta gero beste problema bat atera dena goizean izan da diru fanta. Diru fanta zenbait gauzaterako, ez bakarrik euskararentzako, baina behintzat prestigioarena joan behar duguna eta euskara ikusgarri egitea. Eta gero, mezu hau da, etorri ez diren indarrentzako eta gobernuako. Nabarmentzen ez den aldaketa naiz eta podiki, eta gauzazuk egin dira eta puntatu dira tantuak, baina ez dira. Euskal Herria irratiaren lizentzia ez da gobernu honen tantua. Euskal Herria irratiaren lizentzia irabazi du irratiak recurso. Eta bazeukaten mai baten gaina pendiente de firma. Eta ITB-den adekin, eta ni gobernu honen handenago, nahiago nuke beste forma osatuta, baina, esaten ari gara, gauza asko egiten ari da, eta egiten ari da, badakizeitazunak dira, eta ezin dezakegu beharteko eztabaida, baina demiziko analiziz izan bere da. Eta fantasen dena da, ausardia, neurtua, baina ausardia. Eta edo, gobernuari egiten diogun kritikak, bakoitzak parte hartzen dugun tokietan, saiatu behar gara aurrera edamaten, eta gero bai, euskalgintzan, ja, aipatu duzuen zuen arteko tanka horretan, euskalgintzan bai behar dela batasun gehiago, esango nukenik, ganderadik ez. Eskerrik asko, Juanja. Bai, aukera duzuen, oski, zuen ekarpenak egiteko, jakin badakigu jende guztiak baditula ideiak eta gogoak eta gauzak esateko, eta denok buelta asko ematen digulako, noski, gai honi, Euskaldun bezala denok oso gertutik bizi dugulako. Beraz, animatzen zaituztet parte hartzera. Bai, bueno, komentatuko dut, pizkan nire iritzia. Lehen aipatu dugu, gobernu aldaketa eman dela, pausu batzuk eman dituela gobernu berri honek, eta postekoa da, baina ikusten dugu ez dela izan nahikoa, agrariok aipatu duen moduan, eta hor tartean, hitzein da akordio programatikoa, hor ez dela jasotzen Baskoentzean legea. Ikusten dut, Baskoentzean legearen inguruan igual, azkeneko urte honetan, gauza gutxi igual egin direla, egia da, Jon, zuk diozuna, baina nik uste dut, 28 urte daramagula, Baskoentzean legearen kontra UPN agintan egon den bitartean, horren inguruan mobilizazioak egiten, orduan ez da ezer berri, hori batetik. Gero ere ikusten dut, askotan begiratzen diogula Nafar gobernuari eta gutxi begiratzen diogula gure buruari, eta ikusten ari gara, ez zailtasuna dauden erroko aldaketak eragiteko, eta aldaketa horiek benetan gauza daitezen klabea gu gara, ez? Norbanakok, herritarrok, Sagrario jarri du adibide bat Iruñako aurreskolekin gertatu denarekin, ez? Hor mugimendu bat egon da, eta azken finean, begira, hor urrats batzuk eman ditugu, ez? Eta orduan, azkeneko kontu bat aipatzaena horixe, Nafar gobernuari begiratzen diogula, aldaketa gure esku dagoela, hor aldaketak emango badira, baina gauza bat esango dut, hemen ezkerra eta izquierda aipatzen da binda berriz, ez dizuet arrazoiak enduko, hala da, egiten dituenak halakoak dira, baina hainbat eta hainbat udal badira aldaketaren udalak, eta horiek ez daude izquierda ezkerraren menpe, daude bestelako alderdi politiko batzuen esku, eta nik hor ez ditu somatu erroko aldaketarik, bai ordenantzetan eta Euskaldunon hizkuntza eskubideen bermeari dagokionez. Orduan, parlamentuak egin marko du berea, herritarrok egin marko dugu gurea, baina udaletan ere hainbat eta hainbat urrats eman behar ditugu aldaketa horiek eman daitezen. Orduan, pixkat hori guztia zuekin konpartitzaena. Eta, bukatzeko ere ikusten ari naizena da azken hilabeteetan, aipatu zuen legea, Baskoentzean legea batzuk aldarrikatzen dugu aldatu behar dela bai ala bai, ikusten ditugu zailtasuna dauzkagu, baina orain badirudi batzuen aldetik esaten ari direla, oraindik lege honek zirrikitu batzuk usten dituela urrats batzuk emateko, ez? Eta, ez dakit zeintzu diren zerrikitu horiek, orain badirudi plan berri bat martxan jarriko dela, edo Nafar gobernuak egin nahi duela, Euskara Bideak egin nahi duela
plan estrategiko berri bat, baina plan estrategiko horrek beti eukiko du egungo legearen muga edo topea, bai? Eta ezagutzen dugu lege horrek zer suposatzen digun egun euskaldun hori. Bueno, hori besterik gabe. Eskerrik asko. Xanti? Hemen, favorez. Bai, bi gauzatxo bakarrik. Gauza asko esan dira eta gai asko sartzen dira kontu honetan, ezta? Baina hitz egin da baita ere euskararen prestigioari buruz, eta nik uste dut, ez da, aste honetan, edo izatera den irakurri nuenik berrian euskararen paisajearena, ezta? Eta, Iruñeko sarreretan jarri direla 5, uste dut, letrero gehiago, eta, esaten zuen hor, euskalgintzakoak nahiko pozik zeudela, ni pixkoak elitu nintzen harritutet zeren, eta jarraitzen bai dugu ikusten hor lehendabizi gaztelania, kanpotik etorri edo inpositatuko hizkuntza, eta euskara bigarren lekuan, eta hori ere hartzen dugu normaltzat. Hor pantalla horretan agertzen da, hor behintzat ikusten da lehendabizi euskeraz eta gero erderaz, ezta? Eta gero, ni azken urteotan naiz joan Iruñeko osoko bilkoretara eta ez da parlamentura ere ez, baina ez da galdetzen dut, euskara dakiten guztiek erabiltzen dute euskara beti, zeren hor ez baitago inolako aitzakiarik ez erabiltzeko aldi bereko itzulpena dagoelako, ez da? Hori galdera da, jakin mina dudalako. David? Hori diot prestigionengatik eta guk eman beharko genukela euskal zaleok edo euskaraz bizi nahi dugunok adibidea, ez da. Ni konforme nago, ja komentzitzen ditugun bion artean beste guztiak, nik esan zaken erea, nik nire bazorretan da subelkortan euskara hutxez dakarrik izan dut, itzulpen zerbitzu bat badago, eta horren hor erdaldun guztiak, ulertu ezaketen kaskoa jartzen dituzte, beti ez, batzutan bai, horko hitzaldiak eta, grabatutak litzen dira, interneten konsultatu ditezke, horron egia da, gero nik badakit, nire mezuaren hartzailea askotan erdalduna da, ez du entzungo, ez du itzulpena erabiliko. Nik badakit horrek galera bat badukagala. Baina, nik bintzat nire erabaki partikularra hartu dut oso garbi daukat, eta, euskarren aldeko iniziatiba bat ere bada, nire hizkuntzan hitz egin edo, normaltasun osoz, badaukat hortarako eskubidea, aukera, eta egiten dut, egia da, hoxe ez, galera inkostiente ere banaiz, badakidalako, ez dakit, Nafarrako bideaz hitz egiten duanean, herriberako ureztatzaileak, zeure aski, behar bada ez daki, erderaz ere entzun dezakela, itzulpena daukala, eta, hori, nik hori pentsatuta daukat, eta ere erabakita, euskaraz jarretzi, euskarak hori behar dula, eta nik nahian ere hizkuntzan egin edolako normal, eta nik uste erakusteko modu badela, parlamentortan euskaraz egin daitekela. Hori nire partea, esan dezakedana. Eta gero, zaitzen garen euskaldunak parlamentuan, baina, euskaldun gehienetan erderaz egin dute parlamentuan. Hori hola da, Osa, dozeinek neurtu dezake, begiratu eta horre nik uste badaudela ezberdintasunak, noski alderdien artean, eta nik uste, jendezaziko esaten zein gehiago eta zein gutxiko igual dio, baina parlamentari euskaldunek ez dute beti euskaraz egiten inolaz ere ez. Eta nik uste horre ere badaukalo, beste borrogat, esateko, euskara gehiago erabi behar da. Ze hori da, lehen esan dugu, ez dakitzen bat kargu dauzkago toki guztitan, euskaldun iderena, baina hor pasatzen da, kalean pasatzen zaigun gauza bera. Euskaldunen kopuru eta indizeak azitziak ezakar automatikoki gehiago erabiltzak, hori badaki guri da, gizartean gertatzen dena, eta parlamentoan berdin, eta odaletan. Euskaldun asko dauzkago horren, dauzkago biderkatuta aukerak euskara erakusle joan jartzeko. Hori ere baliatu behar da. Hori da hizkuntza politikaren beste zati bat. Eta inork galerazi ezin diguna, eta gure esku da hona neurri handi baten. Gero badaude, kondizionante batzuk, eta prensa, eta zera, eta badaude ezakize faktore hor. Baina garbi dago, erabiltzen dena baino gehiago, orokorren, desintez gehiago erabili daitekela. Gustor badagoela beste eskakizun bat, egin bartzaiona, kasuntan klase politikoari edo ezagin nola esan bartzaion horri. Baina, erantzuna da, hoxe, ez, euskaldunek ere erderaz egiten dute parlamentoan bintzat. Bai, azken interbentzioren bat edo, zeia gure ordu bugara iritsi gara, Jon?
Ez nik labur, bakarrik nik ere nahi dut Euskararen lege aldatzea, ez dakit hortiz joan lehen horatzean mutil horrek esan duna, badakit ekimen asko egin izan direla Euskararen legearen kontra, badakit segitu beharko dugula egiten, eta badakit mobilizazioa hortan importantea dela, baina nire iruditzen zidia horren beste urte pasata gero, eta horrek ere balioko luke behar bat beste gauza batzuetarako ere bai. Hasi behar dugu, nik uste dut hasi behar dugula, posible baldin bada, o kapaz baldin bagara, bestelako modu batzuetan ere eragiten. Alegia, nik uste dut 28 urtez, hain zuzen, lege horren kontra protestaka ibiligaren moduan, ikusita 28 urte pasatu direla eta hor segitzen dula legea, eta gainera horrek ez dula mentalidadeetan horrek ez dula eragin handirik ekarri, behar bada hasi beharko dugu, o hasi beharko genuke, uste dut, bestelako, ez dakit zein izan daiteken formula, baina tontakeria bat esateagatik, behar bada hasi beharko dugu taldeka joaten pitila zera, eta hon baldin badira 3 elemento haiekin hitz egin daitekena, haiekin elkartu arratsaldero, asteartero, eta hasi esplikatzen nahi dugula Euskararen legea aldatu. Hori esaten dut ni pixkat modu simple baten, hori baino gauza landuago izan beharko litzateke, baina nik uste dut behar ditugula bestelako zerak, bestelako ez dakit, esan diskursok, ekimen, edo nahi baldin badugu benetan jendearen eragin eta gauzak pixkat mentalidadeak aldatu. 30 urtez manifak egin da, naizta ni ere joan naizen gehienetan, eta segituko duan joaten, 30 urte hola ibilitaz dugulako lortu. Eta horrek ekarri dit gogora beste, lehen Juan Jak esan duna inglesarena, zein posizio, eta ez bakarrik hori, gainera inglesak nik dakidala ez dauka mugarik, ez dauka zonifikaziorik, hori da derecho universala Nafarro osoan ikasteko, inglesez, ez? Eta hor atzetik beste batek ere lehen esan du, apuntatu du, horretaz zeo zer, nik esango nuke, inglesaren aurrean, gola sartu digute esango nukenik, eta gelditu gara ezer esan gabe oso ez duelako balio dozin argudio ari kontra egiteko. Elaboratu behar da, asko esango nukenik, ia nola esplikatze duzun, zergatik etzaigun iruditzen pai gauza egokia esate batera, ez? Eta izan ere horregatik jende asko ez da atrebitu ezer esaten, eta jende asko ez du ezer esan. Azken bolada hontan sindikatu batzuetatik eta zerbait esaten da, bintzat. Nik esango nuke, bestearekin lotuz. Nik uste dut behar ditugula aleginak egin eta imaginazioarekin gauza proposamen berrik edo diskurso berrik eta sortzeko. Hori da bizkat esateko neukana. Nik azken gauzatxo bat gehitzea. Arratsalde osoan aritu gara, zein nolako, eta ikusi da, zein nolako garrantzia duen Euskararen normalizazioan, herritarren, eta hala nahi duten, euskaraz bizi nahi duten herritarren eskubidearen bermerako administrazioaren euskalduntzeak, zalantzari gabe. Eta administraziotik jarri daitezke sekulako bitartekoak eta egin daiteke sekulako alegina hezkuntzan eta pertsonak, umeak euskaldundu, baina ez gaitezen zer nolako garrantzia daukan alor sozioekonomikoak hizkuntzaren normalizazioan. Zeren, askotan gertatzen dena da, jartzen dugula akaso indar handia ezagutzan eta euskaldundu egiten dugula jendea edo umeak, gazteak hezkuntza edo inmersio programen eta ereduen bidez, baina gero hori hutsean geratzen dela pertsona hori lan mundura sartzen denean. Alegia, gertatu egiten dela askotan hezkuntzak euskalduntzen duena, lan munduak erdaldundu egiten duela. Beraz, aurrera begira ere, eta ni balin baduzu hastapenetan ibiliko gara, horregatik ari gara, administrazioari begira eta begira, uste dut garrantzia handiko alorra dela ere, alorra sozioekonomikoa. Eskerrik asko, bai ponentei, bai zuei guztioi, eta eskerrik asko Udako Euskal Unibertsitateari eta Iratzarri Fundazioari hain zuzen ere foro hau
antolatzeagatik beharrezkoak direlako, olako topaketak, olako aukerak ez da hitz egiteko eta mankomunean jartzeko ideiak, argi dauelako, gauza asko dauelako gaindikan egiteko, eta toki guztietatik denok norabide berean, ez, aritu behar dugu, bai instituzioetatik, bai kaletik, euskalgintzatik, bestelako herri mugimenduetan eta dauden pertsona horiek eta guztiok batera. Askotan hori sentitzen dugu, ez da, kaletik euskaldun soilak garenok, zer egin dezakegun guk euskeraren alde, ikusten dugu beharra aldarrikatzeko euskera eta hizkuntz eskubidea denon eskubide bezala, ez kontu identitario moduan, baizik eta eskubide universal bezala, ez dugu etxi nahi, baina askotan ez dakigu zer egin, ze kontu praktikoak egin edo nondik jo. Horregatik animatzen zaituztet zuek eta antolatzaileak ere noski segitzeko olako foroak antolatzen edo iraunkortasuna duten foroak, hain zuzen ere, ideia horiek, klabe berri horiek guztiak ordenean jartzeko eta konpartitzeko guztion artean. Besterik ez, nahi balen baduzu jarrituko dugu Aldameneko tabernan, gai interesgarria boi buruz. Eskerrik asko guzioi. Agur.